Arratsalde on danoi, 2025ko maiatzaren 29an, ohiko osoko bilkura deitu dugu, honako gai zerrenda honekin. Lehenengo puntua, 2025ko apirilaren 29ko bilkuraren akta onartzea. Onartu egiten da. Bigarren puntuan, alkatetzaren dekretuen kontrola. 25ko apirilaren 24tik, 25ko maiatzaren 23 bitartean. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Hirugarren puntuan, tokiko gobernu batzarraren erabakien kontrola, 25ko apirilaren 28tik, 25ko maiatzaren 19 artekoak. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Laugarren puntuan, informazioko puntua daukagu, finantzia eta aurrekontui buruzko hain zuzen ere, 2025ko lehen hiruhilekoari dagokiona. Azalpen gehiagorik beharrezean, jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Bosgarrenean ere informazio puntua daukagu, ordainketako batazbesteko epeari buruzkoa, 2025ko lehen hiruhilekoari dagokiona ere. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Honekin 6. puntura iriste gera, 2025 KLD 10. zenbakidun kreditu aldaketa onartzea. Amaia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Udal honen aurtengo aurrekontuaren barnean gastu partiden arteko transferentzia bidez kredituak aldatzeko izapidetzen ari den espedientea aztertu dugu. Alkateak egindako proposamena aztertu da, baita gainerako txosten ziurtagiri eta jarduketak ere. Hortik ondorioztatu da adierazitako aldaketa aurrekontuaren exekuzioa arintzeko lagungarria izango dela eta horren izapidetzea bat datorrela aplikagarria zaion legeriarekin. Hori dela eta antolakuntza informazio batzordeak irizpena eman ondoren udalbatzarrak aho batez edo gehiengoz erabakiko du onartzea kreditu transferentzia 2025 10 zenbakia duena, 4.150 eurokoa, bai gehitutako kredituei altak dagokionean, bai transferitutako kredituei bajak dagokionean, honela. Izena kirolekintzak, murrizketa 4.150 euro, eta kreditua jasoko duten partida kaltak, diru laguntza Shelter Kitesurf, 4.150 euro. Espedientea agenda aurrean jartzea, 15 egun balioduneko epean, interesdunek erreklamazio iradokizunak aurkeztu ahal izan ditzaken. Jendaurreko informazio epea jakitera emango da, udaletxeko iragarki taulan, zein web orrian jarriko den eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratuko den iragarkiaren bidez. Epe hori igaro eta reklamaziorik aurkeztu ezean, aurrekontu aldaketa behin betiko onartuta hartuko da. Bestela, berari ez erabaki hartu beharko da egindako erreklamazioak erabakitzeko. Eskerrik asko Amaia, txanda zabalduko dugu. Arratsalde honi nasio, lehen txandan zure daitza. Eskerrik asko, arratsaldeon. Aldaketa honekin kirola zaratago doan programa bat finantzatuko dugu. Surf egokituko programa berri bat, Zarauzko udala, eta Kitesurf erakundian arteko lankietzan oinarritua. Programa hau 2025ko kirol egokituaren Euskal Hiriburu izendapenarekin bat datorren proiektu bada, hor sortu dan proiektu bada, eta aitortza honek ardura badakar, bai inklusioan eta irisgarritasunean lan egitea. Gaur egun Shelter Surfek kudeatzen duen Kitesurf programak bere mugetara iritsi da, 24 parte hartzaile aktibo ditu, eta ezin deu itxaron zerrenda hori jetxi baliabide faltagatik. Honek agerian uzten du, eskaera geroz eta handiagoa dela, kirolegekutuko eskaera geroz eta handiagoa dela, eta guk ere eskaintzak handitu behar ditugula. Zer ekarriko du programa berri honek? Maiatzetik ekainera, ostiraletan, 8 surf egokituko saio eskainiko dira, Kitesurfen ohiko ordutegia oztopatu gabe. Saio hauek, Euskadiko hainbat gizarte erakundekin lankidetzan inda, eta baita ere, Zarauzko gizarte zerbitzako departamentorekin lankidetzan. Kreditu aldaketa ez da soilik aurrekointu doikuntza bat, inklusioan, ongizatean eta gure komunitatearen kohesioan egindako inbertsio bada. Eskaera erreal bati erantzuten dio, eta gizarte justu eta irisgarriago baten aldeko konpromisoa beresten du. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Ignacio. Lehen txandan, Ander, zure daitza. Arratsaldeon da, eskerrik asko. Gure udal taldeak adostasuna adierazi nahi dio aurkeztuen Kitesurf programan txertatzeko kreditu aldaketa proposamenari. Ignaziok esan duen bezala, Zarautz kirol egokituaren Euskal Hiriburua izendatu izan denez, dibertsitate funtzionala duten gaztei zuzendutako surf terapia jarduera finantzatzeko helburua duen proposamena da hau.
Hortaz, uste dugu ekimen honek aukera oso polita eskaintzen duela gizarte inklusioan aurrera egiteko kirolaren bidez, eta bat datorrela gure herriak jasotako titulu berri honek berekin dakarren espirituarekin. Alegia, jarduera irisgarriak, integratzaileak eta dibertsitate funtzionala duten pertsonen bizi kalitatearen eragin positiboa izango dutenak sustatzea alegia. Zarauzko kostaldeko inguru pribilegiatu eta surfarekiko lotura historikoa baliatzea ere egokia iruditzen zaigu jarduera hau garatzeko. Era berean, azpimarratu nahi dugu funtsezkoa dela orain arte bezala gizarte zerbitzuetako eta kirol departamentuak egiten duten lana aintzat hartzea eta baloratzea. Bi sail horiek funtsezkoak baitira herritarren beharrei erantzuten dieten politika inklusiboak diseinatzeko eta gauzatzeko orduan. Halaber, ezinbestekotzat jotzen dugu dibertsitate funtzionala duten pertsonek eta haien senideek benetako partaide aktibo bihurtzea, bai jardueren diseinuan, bai garapenean. Haien esperientzia, ahotsa eta ekarpenak ezinbestekoak dira ekimen hauek eraginkorrak eta zentzuzkoak izan daitezen. Horregatik, gure taldeak aldeko botoa emango dio kreditu aldaketaren proposamenari eta gobernu taldeari dei egiten diogu norabide horretan lanean jarrai dezan. Zarautz, inklusiboago, irisgarriago eta solidario baten alde. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Ander. Lehen txandan, Jesus, arratsaldeon zure da hitza. Arratsaldeon. Zarautz herri solidarioa da. Eta udal gobernu honek, nola ez, nahi horri eutsi egiten dio eta horretarako besteak beste gizarte politika aktiboak lantzen ditugu. Urteak daramatzagu, gizarte politiketatik dibertsitateak pluralean lantzen. Eta ikuspegi komunitario batetik egiten dugu hau. Udalean, besteak beste, dibertsitate funtzionaleko mahai bat dugu. Eta bertan, dibertsitate funtzionalarekin lan egiten duten elkarteak eta baita ere herritarrak parte hartzen dute. Da, mahai horretan, behin baino gehiagotan, kirol departamentua gonbidatu izan da. Beste kasu batzuetan, kultura izaten da, edo gaztedia. Zergaitik, dibertsitate funtzionala udal gobernu honek zeharkakotasunez ulertzen duelako. Eta hau, horren adibide bada. Kirol departamentua, Kainsurf ekimena, herriko surf eskola batek aurrera ematen duena, eta udalak diruz lagunduz. Askotan esan ohi dugun bezala, Zarautzen denetik eta denentzat. Eskerrik asko, Jesus, bigarren bueltako aukera dezute, bozkatu egingo dugu beraz, 6. puntua. 2025 KLD 10. zenbakidun kreditu aldaketa onartzearen aldeko bozkak, 19 hau batez onartzen da. Zazpigarren puntua jarraian. 2025 KLD 11. zenbakidun kreditu aldaketa onartzea. Amaia, mesedez? Udal honen aurtengo aurrekontuaren barnean, gastu partiden arteko transferentzia bidez kredituak aldatzeko izapidetzen ari den espedientea aztertu dugu. Alkateak egindako proposamena aztertu da, baita gainerako txosten ziurtagiri eta jarduketak ere. Hortik ondorioztatu da adieraztako aldaketa aurrekontuaren exekuzioa arintzeko lagungarria izango dela, eta horren izapidetzea bat datorrela aplikagarria zaion legeriarekin. Hori dela eta antolakuntza informazio batzordeak irizpena eman ondoren, udalbatzarrak aho batez edo gehiengoz erabakiko du lehenengoa. Onartzea kreditu transferentzia 2025 kreditu aldaketa 11 zenbakia duena, 18.000 eurokoa, bai gehitutako kredituei altak, dagokionean, bai transferitutako kredituei bajak dagokionean. Proposamenean ageri diren aurrekontuko gastu partiden xehetasun berarekin. Jangela zerbitzua, murrizketa 18.000 euro, eta diru laguntza ahate zubi aurrezko laguraso ilkartea 18.000 euro. Bigarrena, espedientea jendaurrean jartzea 15 egun balioduneko epean, interesdunek reklamazio eta iradokizunak aurkeztu izan ditzaten. Jendaurreko informazio izapidean jakitera emango da udaletxeko iragarki taulan zein weborrian jarriko den eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratuko den iragarkiaren bidez.
Epe hori igarota erreklamaziorik aurkeztu ezean aurrekontu aldaketa behin betiko onartutzat hartuko da. Bestela, berari asko erabaki hartu beharko da egindako erreklamazioak erabakitzeko. Eskerrik asko Maia, txanda zabalduko dugu. Ainara, arratsaldeon lehen txandan zure da hitza. Bai, arratsaldeon. Bueno, haurreskolako jangela zerbitzua aurrera eramateko sortu den guraso elkarte berria laguntzeko diru laguntza da hau. Argi dugu, orain arte, udalaren eskutik eskaini den zerbitzu honek kalitatezkoa izaten jarraitu behar dula. Eta erabiltzaileak bermatuta izan behar dutela zerbitzu hori etorkizunen ere. Jakin badakigu, guraso elkarterekin bilerak izan dituzuela, eta bertan jangelako zerbitzuaren kudeaketaren kostuari buruz aritu zaretela. Hala ere, badirudi, zenbateko oraindik ez dagoela zehaztuta. Testuinguru horretan, gaur egun planteatzen den kreditu aldaketa jangelako zerbitzuaren kostu osoa jakin aurretik dator. Eta horregatik, zalantza ditugu ea proposatutako 18.000 euroko diru laguntza nahikoa izango den ala ez. Horregatik, galdera bat luzatu nahi dizuegu. 18.000 euroko diru laguntza nahikoa izango ez balitz, prest al zaudete diru txertaketa egitera diru laguntza hori handitzeko? Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Ainara, lehen txandan, Irune, zure da hitza. Arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Bueno, urteak dira, Saruzko aurreskolen patzuergoan sartu eta udal zerbitzua izateari utzi ziola. Halare, eta naiz eta kontu hartzaileetatik behin eta berriz adierazi zaigun zerbitzu hori ematea ez dagokigula, udalak jangela zerbitzua ematen jarraitu du. Patzuergoak zerbitzu hori eskaintzen ez duenez, jangela zerbitzua bermatzeko asmoz. Edonola ere, udaleko teknikariek argi adierazi digute behin eta berriz, momenturen batean udalak berari ez dagokion zerbitzu hori emateari utzi behar zaiola. 2022-23 ikasturtean, Jaurlaritzak haurreskolen doakotasuna ezarri zuen eta ordutik aurrak haurreskola eramateak ez dauka kosturik familientzat. Momentu hori aprobetxatu nahi izan genuen, aspaldian mahai gainean zegoen arazo hori konpontzeko. Haurreskolako zuzendaritzarekin lanketa hasi genuen momentu hartan eta behar beste denbora eskaini diogu gaiari. Ia 3 urteko lanketaren ondoren, datorren ikasturtetik aurrera jangela zerbitzua sortu berri den ATSUBI guraso elkartea kudeatuko du. Eta elkarteari laguntzeko diru laguntza zuzena emango dio udalak. Hain zuzen ere, diru laguntza hori hornitzea du helburu gaur onartzera goazen 18.000 euroko kreditu aldaketa honekin. Badakigu ez dela aldaketa erraza gurasoentzat eta lan bat eskatzen diela, baina lehen esan dudan bezala zerbitzu hori ez dagokio udalari ematia. Udala bere gain hartzen ditu eraikineko instalazio termikoen mantenua, zuten aurkako mantenua, ura, gaza, elektrizitatea eta garbiketa. Denera, ura eta, elektrizitatea eta gaza adibidez, gutxi gora bera 30.000 euroko gastu bat suposatzegu. Jaurlaritzak umen haurtzandegi gastuak bere gain hartzen ditu eta gurasoen gain geratzen da hautazkoa den jangela zerbitzuaren kostua. Orain bizpahiru urte haur bakoitzak 250 300 euro inguru ordaindu behar izaten zuen famili bakoitzak jangela barne. Eta orain erdira jetxiko litzake. Ez da segurua zenbat izangoan, baina erdira jetxiko litzake. Eta gaina esan bezala, udalak 18.000 euroko diru laguntza emango dio guraso elkarteari kostua arintzeko. Gutxi gora bera haur bakoitzeko 20 euro hileko emango da. Eta beti bezala zerbitzu ordaintzeko zailtasunak dituzten familia zaurgarriei gizarte zerbitzuetatik lagundu zaie. Hori ja lotuta dago gizartu zerbitzuetatik. Orduan, zure galderai erantzun ezin dizute erantzun ezezko bat esango nizuke. Zeratik, guk kalkulatu dugu 70 ume daude gehienez, topetan, eta kalkulatu duguna da ume bakoitzai 20 euro ordaintzia umeko hilabeteko. Orduan, gastuak asko murriztu dira, Eusko Jaurlaritzak doakotasun bat bermatzen dulako, eta jangela zerbitzua da ordaindu behar duna. Orduan, iruditzen zaigu, zarauztar guztion aldetik 20 euro umeko ordaintzia, justua dela. Besteik ez. Eskerrik asko, Irune. Bigarren txandarako
Aukera, Ainara, bigarren txandan zure daitza. Bueno, guk aipatu dugun bezala, guk ezalantza dazkau, azkenean behaiek ezalantza dazka, zerbitzu berri bada, gurasua berria dia, elkartia berria da, ez dakit nola funtzionatuko deun. Guk esate deuna da pixkat irikita bezala utzi diru laguntza hau. Aukera eukitzeko, behaiek lasaitasunetikan juteko. Gehien bat aurrenen gurtia dalako. Bakigu izango ala zerbitzu bat beti 2 urtetik behin gurasoanak aldatingo jana, eta aldaketa asko ekarriko ituna. Orduan, gure irutzegu bermatu berdan zerbitzu badala, eta orduan, irikita utzi berko litzatekela aurrenengo urte honetan behintzat, aukera diru txertaketa bate hoteko. Orduan, gu momentuz, abstenitungo beha. Eskerrik asko, Ainara. Bigarren txandan, Irune, zure daitza. Zuk aipatu duzun bezala, egia da, gurasoekin bilerak egin ditugula, eta bilera horiek urtarrilean hasi ziala egiten, aurrena irakaslegoakin, eta zuzendaritzarekin, eta klaustroakin. Eta ondoren gurasoekin. Guk garbi utzi genien, gutxi gora bera, hasieratikan, gutxi gora bera zenbat, eta, hasiera batian behintzat, ado zeuden, kostua zenbatekoarekin. Esan galetu ziguen hasieratikan, udara baino lehenuo, jakineko luketela, zenbate izango zan, eta segurua zan, eta esan genien, hasieratikan, lehen baino jarriko ginala lanian, eta nik uste hori dala indeuna, eta egia da, igual lehenengo adila da, ikusi berko deu, zemuz, baina nik uste umeko 20 euro udalak asumitzia, ez da gaizki ez. Danak igual ez dira guztu hongo, baina jangela zerbitzua da, ordaindu behar duten gauza bakarra. Horre arte. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Irune, bozkatu egingo dugu beraz, 7. puntua. 2025 KLD 11. kreditu aldaketa onartzearen aldeko bozkak, 10, abstentzioak, 9, onartu egiten da. 8, barkatu, 8. 11, aldeko bozkak, 11. Abstentzioak, 8. 8. puntua. 2025 KLD 12. kreditu aldaketa onartzea. Amaia, mesedez. Udaloren aurtengo aurrekontuaren barnean kreditu gehigarrien bidez kredituak aldatzeko izapidetzen ari den 2025 kreditu aldaketa 12 espedientea aztertu dugu. Alkateak egindako proposamena aztertu da baita gainerako txosten ziurtagiri eta jarduketak ere. Hortik, ondorioztatu da adierazitako aldaketa aurrekontuaren exekuzio arintzeko lagungarri izango dela eta horren izapidetzea badatorrela aplikagarria zaion legeriarekin. Hori dela eta antolakuntza informazio batzordeak irizpena eman ondoren, udal batzarrak hau batez edo gehiengo erabakiko du. Lehenengoa, hasierako onespena ematea udaloren aurrekontuko kredituak aldatzeko espedienteari, kreditu gehigarrien modalitatekoa, 2025 kreditu aldaketa 12 zenbakiduna, proposamenean ageri den partidakako xehetasunarekin. 6. kapituluan, inbertsio errealak, 1.400.000 euroko gehikuntza, eta finantzaketari dagokionean 8. kapitulua, finantza aktiboak, diruzaintzako gerakina gastu orokorretarako 626.363,74, eta diruzaintza gerakina finantzaketa lotutako finantzaketakin 763.626,56, eta guztira 1.400.000 euro. 2. hasierako onespena ematea konpromisu kredituen espedienteari laburpen honen arabera, kontu zaiazteazten da, Santa Clarako egokitzapena eta zenbateko eta ekitaldia 2026 4.100.000 euro. Beraz, konpromiso kredituen eranskina ondorengoa litzateke. Santa Clara egokitzapena 4.100.000 euro, ekitaldia 2026. 3. espediente agenda aurrean jartzea, 15 egun balioduneko epean interesdunek erreklamazio eta iradokizunak aurkeztu ahal izan ditzaten. Jendaurreko informazio izapidea jakitera emango da, udaletxeko iragarkitaulan zein weborrian jarriko den eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratuko den iragarkiaren bidez. Epe hori igarota erreklamaziorik aurkeztu ezean aurrekontu aldaketa behin betiko onartuta hartuko da.
Bestela, berari asko erabaki hartu beharko da egindako reklamazioak erabakitzeko. Eskarik asko Maia, txanda zabalduko dugu. Inazio, lehen txandan zure daitza. Mi esker, arratsaldeon. Gaur, Zarauzko udalaren kudeaketa ekonomikoan urratz garrantzitsu bat den kreditu aldaketa eztabaidatuko dugu, eta bereziki gure herriarentzat aukera historikoa dena baliatzeko, Next Generation Europako funtsak. Talde sozialistatik aldeko botoa emango diogu espediente honi, ez proiektuaren diseinuarekin edo planteamentuarekin guztiz ados gaudelako, baizik eta badakigulako jokoan dagoena askoz handiagoa dela. Gure herriak itzarutako 3 milioi euro horiek galez daitezen bermatzea da gaurko helburua. Europako funts hauek baliabideak eskaini dizkigu Zarautz jasangarriago bat, energetikoki eraginkorrago bat eta espazio publikoak berreskuratzeko gai izan dadin. Ez badugu ardura erakusten, ez baditugu epeak betetzen, ez badugu proiektua gauzatzen, diru hori itzuli egin beharko dugu, eta hori ezin dugu onartu inondik inora. Horregatik, defendatzen dugu kreditu aldaketa hau. Aurtengo ekitaldian 1,4 milioi mobilizatzen dituena, eta beste 4,1 milioi 2026-erako konprometitzen dituenak. Ahalik eta lasterren lanak eta zuzendaritza teknikoa lizitatzeko aukera emateko. Badakigu, erabaki honek arriskuak dituela, baina jakitun gara ezer ez egiteak arrisku handiagoa suposatzen duela. Azpimarratu nahiko dute gainera, eragiketa hau gehien bat diruzaintzako gerakinarekin egiten dela, eta hau udalaren baliabideen kudeaketa arduratsuaren emaitza dela. Daukagunarekin modu estrategikoan jokatzen ari gara. Gure zeregina da Zarautzera heltzen den euro bakoitza, bai izan Europako funtsak edo Espainiar estatukoak, herritarren ongizatean bihurtzea. Bide horretan jarraituko dugu, konpromisoz, seriotasunez eta etorkizun ikuspegiarekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Minazio. Lehen txandan, Itziar, arratsaldeon, zure daitza. Arratsaldeon, eskerrik asko. Bueno, Inatxok esan duen bezala Santa Clarako proiektu berri bat egin ahal izateko kreditu aldaketa bada hau. Eta guri iruditzen zaigu ezinbestekoa dela, honetaz hitz egiteko, kreditu aldaketa honetaz hitz egiteko atzera begirada bat egitea, eta pixkat gauzak nola joan dian errepasatzea izan ere, nahiko nasia izan da hau guztia. Beraz, saiatuko naiz honekin gertatu dena azaltzeko kronologi laburpentxo bat egiten, ez da oso erresa, baina, bueno. Santa Clara komentua, udalak erosi zuen talde guztien babesarekin, hori 2021 bateko uztailean izan zen. 2022ko uztailean, handik urtebetea, Europako diru laguntza jaso ahal izateko aurre proiektu bat aurkeztu zen. Guk aurre proiektu horren berri ja behin aurkeztu zenean jakin gendun, aurrez ez gendun ezer jakin, eta garai hartan ere ja esan gendun lanketa gutxirekin egin zela, hori iruditu zitzaigula eta halaxe adierazi genduen. Eta gero, barne mailan eduki gendun bilera batean, barne mailan, baina erantzuna izan zen, diru laguntza eskatzeko egindako aurre proiektu bat zela, ez ja egiteko aurre proiektu bat, nolabait azkar batean egintzala onartu egintzen duten, eta bueno, nolabait gero pentsatuko zela zer egin. 2023ko apirilean diru laguntza lortu zela jakin genduen ja, handik ia urte betea, 3 milioiko diru laguntza bat, eta prentzan emantzen duten diru laguntza horren berri, eta bertan esan zen duten 8 milioi eta 600.000 euroko aurrekontua zuela Santa Clara birgaitzeak, eta horietatik 3 Europako funtzitatikan erabiliko ziala o lortu ziala. Hori justu izan zen, hauteskundeen aurretik. Urte horretan bertan, Santa Clarako proiektua egiteko lizitazioa ateratzen duten, dekretu baten bitartez, pleru hoien lanketan, beste gauza guztiekin bezala, guk ez gendun parterik izan, eta proiektu hori egiteak 400.000 eurotik gorako kostua izan zuen, zarauztar guztientzat. Handik urte betera, 2024ko maiatzeko batzordean, hori ja, hurbiltzen nahi naiz, iaz da hori, proiektua erakutsi zen diguten, guri lehendabizi maiatzean eta ekaina Santa Claran bertan egintzen duten aurkezpena herritarrentzat. Eta ez batian da ez bestean, etzen duten kostu ez hitz egin, ezer berririk ez egonez, gu behintzatela ulertu gendun, aurrez esandakoaren antzekoa izango zela, 8,6 milioi alegia. Hori 8,6 milioiko aurrekontu bat zuela pentsatzen genduenean ere, proiektu hori ezagutu gendun, eta ez zeugula gustatzen oso argia adierazi gendun, bai barne mailan, baita publikoki ere, prentza ohar batez, baita nik eman duen elkarrizketa baten bitartez ere. Orduan esan gendun, eta guain berdina jarraitze du pentsatzen, gure iritziz, guain dauden kultur zerbitzuen leku aldatze huts bat suposatze dula proiektu horrek,
lehengo eskemak erreproduzitze ditula, eta sekulako aukera galtzen ari ginela esan gendun. Gure iritzi zuen proiektu horrek ez dio proiektu kulturalik aportatzen herriari, eta ez da zarautzeak behar duena, horrela dirazi genduen. Ondoren, 2024ko azaroko batzordean, berriz aurkeztu zen eguten proiektu hori bera, baina ja eguneratuta, gehiago landuta, eta hor ja aurrekontua iruko iztu egintzen, 8.600.000 eurotatik 24 milioitara pasatzea. Bueno, igoera hau izugarria irutu zitzaigun, ez dugu lertzen ondo nola gerta daiteken hori, eta teatzen duen ondorioa da, edo uste duguna da, hasierako kalkulo hori modu oso harinen egintzela, eta horrek eraman gaituela, egoera triste honetara. Gero ingendun 2025ko aurrekontuen bilera orokorra, ez honetaz hitz egiteko, baizik orokorrean hitz egiteko, eta bilera horretan esan zen duten 2025ean Santa Clara eser egitea baztertu egiten zenutela, aurrekontua asko handitu zela eta finantziazio iturriak aztertu behar zenituztela, eta gu ados egon ginen horrekin. Eta orduan esan gendun, finantzazioa nondik lortu aztertzeaz gain, gure iritziz hori guria esan guztiz, proiektua bera lantzeko ere aukera emango zigula denbora horrek, eta horretik oso ondo ikusten gendula gauzak zeuden bestela, denbora hartzia. Eta lehengo hilabeteko plenuan, apirilean, bapatian ekarri zenuten 24 milioko aurrekontua duen, eta gustatzen ez egun proiektu bat onartzeko puntua. Ze aurreko hilabetean proiektu hori ekarri zen honea, eta ikusi zenutenia, nahiko boto ezen dituztela edukiko ateratzeko, horrei aurre atetzeko, mai gainean utzi zen, eta ez ginen iritsi eztabaidatzera ere, orduan, iritziak ez genitun eman, eta onarte, guain arteko esaneten laburpen hori gauza gehiago engoia esateko noski, baina, guretzat importantia dian ituak edo laburtzen dituena. Guretzako desproposito baten laburpena orain arte nola joan dan dena. Eta desproposito hau gertatzeren arrazaietako bat, gure iritzi, zeu ikuste duen bezala, hasiera xamarrian dago, eta da, diru laguntza eskatzeko aurre proiektu hori presakatakorrika egintzala, eta bai, 3 milioiko laguntza lortu zen, baina obra osotasunean oso modu harinean edo askarrian kalkulatuta pentsatze dugu. Eta eskaera korrikata ondo landu gabe, aurrekontu bat modu harinean kalkulatuta, eta horrek ekarri gaitu herriarentzat, herritarrentzat alako ilusioa pizten zuen proiektua ataskatuta gelditzia, eta orduan beste proposamen honekin etortzia. 3 milioiek aprotxetan nahi dituzuela esate diguzue, eta horretarako Santa Clarako beste proiektu bat egiten ari daudala. Aurreko proiektua alde batera utzi, eta 5,5 milioiko proiektu bat proposatzen duzue, proiektu asko txumueagoa, txikiagoa, Santa Clarako eremu batea bakarrikan egingo litzatekena, ez? Ustez 5,5 milioiko proiektu bat, diru laguntzetarako 3 milioiak erabiliz, eta udalaren, pentsatze du, 2,5 milioi erabiliz izango dela, eta horretarako oraingo 1,4 milioiko kreditu aldaketa hau. Hau ere irutze egun nahiko presaka egindako proposamen badala. Eta, guaingo zemen geldituko nahi, ze pixka luzenoa, eta lehenengo txandan pixkat historikoa egite, eta gero komentatuko izuet honen gure iritzia. Mila esker. Eskerrik asko Itziar, lehen txandan Garbine, zure da hitza. Arratsaldean guztiei. Gaur onartzea guazen kreditu aldaketa honen helburua da Santa Clara konbentua bergaitzen hastea. Eta horretarako ditugu hain zuzen ere Europar funtsetako 3 milioi euro Itziarrek azaldu duen bezala. Eta Itziarrek azaldu duen bezala, 2000 irabazten da, 2022an Zarauzko udalak Santa Clara konbentua erosi zienean Klaratarrei, eta aitortu behar da gainera, gobernu hau buru den alkateak denbora luzez Klaratarrekin egindako lanketari eskar egintzala lortu zala erosketa hori egitea. Hau batez onartu zen erosketa hori, eta Zarauztarrok daukagu gure esku, gure ondarea dan erekin multzo garrantzitsu bat. Hain zuzen ere, babes maila gorena daukan erekin multzo bat. Erosketa horrek egin du posible gaina, hain zuzen ere, Amalur parkea sortzea, eta parkean eta komentuan bertan kultura ekintzak eta bilerak antolatzea. Eliza kontzertuetarako erabiltzen dugu, mojen jangela izan zen herritarrekin bat bilera eta erakusketa antolatzeko, eta klaustroa ere erabili izan da, adibidez, erakusketak egiteko.
Eta gaur onartzera goazen kreditu aldaketa hau beharrezkoa da erabilera horiek areagotzeko eta baldintza hobeetan egiteko beharrezkoak diren obrak gauzatzeko. Batetik, erekin nagusiaren inguratzailea birgaituko dugu, hau da, teilatua berritu eta termikoki soldatuko dugu, baita patio astali ere. Bestetik fatxadak ere isolatuko ditugu, termikoki, hormaren barrukaldetik isolamendua jarrita eta leihoak aldatuta. Eta beste alde batetik, konbentuko erekin nagusiaren beheko solairua erabilgarri edo egokituago jarriko dugu. Konbentuko behe solairuan erabileran itzeko aretoak eta komunak egokituko dira, eta horrela gaur egun ematen zaion erabilera areagotuko da. Eta bertan jarriko ditugu energetikoki efizienteak diren argiztapen, aireztapen eta klimatizazio instalazioak, eta gaur egun ematen zaion erabilera areagotzez gainera erabilera hori baldintza asko ez egokiagotan egingo dugu. Beraz, zarauztar guztion ondarea birgaituko dugu, guztion adostasunarekin eskuratutako ondarea, lehen esan bezala. Gaur egun komentuari ematen diogun erabilera areagotu egingo dugu, baldintza egokiagotan, eta hori guztia egiteko gainera Europako 3 milioi baliotuko ditugu. Eskerrik asko Garbiñe, bigarren txandan, Inaxio, zure daitza. Mi esker. Bueno, gaur onartzea goazen hau kreditu aldaketa soil bada, azken finean ez dugu proiektu hori onartzen, bezak eta kreditu aldaketa hori gauzatu ahal izateko. Ulertze dugu, zarautentzat oso interesgarria dela planteatzean diru kantia horretan 5,5 milioi euroietan 3 milioi euroko diru laguntza da jasotzea. Lehen 8 milioi euro zan proiektu horrekin 3 milioi jasotzea da genituen gaur 5,5 milioiko obra batekin 3 milioi jasoko ditugu, ez? Eta hori azpimarratzekoa da. Noski presaka eta eskarrindako kreditu aldaketa da dela, baina baita ere da denboraz justu gabiltzalako eta plasuetan iritsi nahi dulako diru laguntza hori udaletxe honetan mantentzeko. Eta gutxi gehiago, gure ustez garrantzitsua da obra hau aurrea eramatia 3 milioi euroiek zarautzen gehatzeko, ze ulertze dugu, arriskoa badakala, baina lehen esan bezala, arriskoa handia dakala, 3 milioi euroiek zarautzetik ateatzen ustia baino. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Inaxio. Bigarren txandan, Itziar, zure daitza. Bai. Lehenengo buelta justukatu eta esan presaka egindako proposamen bat dela, zuk onartu dezu hori, Inaxio, eta pixkat zergatik ikusten deun hori azalduko etez. Lehenik eta behin, denborak berak adierazten du ez, lehengo hilean beste proposamen bat gendukan mai gainean, eta handik egun gutxitara, aurrek aurrea etzunianin, bilera bateko deialdia gendukan, beste bigarren proposamen hau esateko. Bilera horietan, edo batzordeetan esan diguzuena, ez? Esan diguzue, 5,5 milioiko obra bat izango dela, oain planteatzen duzuena, baina proiektua oso gainetik ikusi dugun arren, aste honetan bertan eduki dugun bilera batean, oraindik aurrekonturik gabeko erdi egindako proiektu bada. Osea, zerk ziurtatzen digu guri egingo den proiektu hori 5,5 milioikoa izango dela. Ez dugu ikusten oendikan ziurtasun hori daukagunek, ez? Lehen 8 milioita 600-netik 24 milioitara pasa zen, ez dakit guain zergatikan, ikusi gabe proiektua bera eta ikusi gabe importantena aurrekontua, hori ja segurutzat hartu behar dugu. Esan diguzue baita ere, lehengo proiektua aurkeztu, lehen zuk esan duzun bezala, proiektu bere osotasunean aurkeztu zenean, 3 milioiko diru laguntza bat jaso zen, eta orain proiektua txikituta ere, asko txikitzen baita, 3 milioiek osori jasoko ditugula, baina guri kezka emate dugu proiektu hainbeste txikituta 3 milioiek mantentzia diru laguntza bezala. Badakigu 3 milioiek jasota ditugula ja udalean, baina bueltatu daitezkenak dira, epia ez talako betetzen, edo proiektu ez talako betetzen, edo arrazoi desberdinagatik. Ez da hartu deun diru bat berriro bueltatu beharko ez zeuna seguneta, eta berdin, ez dakau ziurtasunikan, gure iritzik, ez daukau txostenik ziurtatze eguna diru laguntza hori, hasiera batean 3 milioikoa zana, 3 milioikoa izaten jarraituko dunik proiektua txikitutare. Esan diguzue zuek baietz, baina gehiago ez. Esan diguzue baitare, diru hori jaso alizateko obra bukatuta egon behar duen, epeari, 2026ko martxoaren 30 da uste, luzapen emango diotela, behin obra hasita dagoenean, segoratu berdeu 3 milioi horiek jasota dauden arren, guretzat udalarentzat mantentzeko baldintza zela
obra bukatuta egotia 2026ko martxoaren 30 Orduan, esan omen dizue luzatuko diala epe horiek, baina hori ere ez dakau txostenik, idatzilik, hori ziurtatzen dugunik. Beraz, esan omen dizue, edo ala esan omen dizute, bat gainego jo daude, eta guri, kezka emate dugu. Guri ere 3 milioi horiek aprobetxatzea nahiko genituzke, Baina irakurketa azkar bat eginiz, proiektu txiki batetarako bada ere, 3 milioi horiek aprobetxatzea nahiko genituzke, baina gaia dakartzuen bezala, ez digu konfiantzarik ematen. Lehen galdera konkretu batzuk bota ditut, baina pianak eta baina guain, horrokorian behiratuta ere galdera edo kezka asko etortzen zaizkigu, zenbat diru jarri beharko duen zarautzek azkenian, ze ekarpen egingo dion herriari eraikinaren zati bat bakarrik birgaitzen daunean, ze kultur proiektu daukagu eraikin horretarako, nola eragingo dio egun daukagun herriko kultur proposamenei. Batzordean gure kezkak adirazi genituen, ni ez neon, baina nire taldekideak bai, eta zuek ere esan zen duten, gu daukagun informazio berbera daukazuela, eta ez dudan jartzen hori, eta apustu bat egin nahi zen dutela esan zen duten, baina guri bildura matei horrek, irutzeigu udal arduraduna gerala, ez da ez gehala gure patrikako diruakin, eta ziurgabetasun honekin jardutia, apustuak ezin ditugula egin herritarren diruarekin. Aste honetako bilera batetara deitu zen eguten, eta arkitektuak beak egiten nahi diren proiektu horren ondindurakoak azaldu zizkigun gainetik, eta beak esan zigun, oraindik itxita ez dagoen proiektu bat dela, ez daukagula aurrekonturik, ez dakigula diru laguntza jasotzeko ezinbestekoa den aktuazio hori egiteak ze kostu izango duen, eta hori 10 egun barru edola jakingo dugula. Eta hemen indarrain nahi dut, 10 egun horrela barru jakingo dugula, eta ez dugu ondo ulertzen ze presa daun kreditu aldaketa hau uain egiteko, zergatik ez itxoin 10 egun horiek erabaki hartzeko. Badakigu lizitazioa egiteko diru hori horreon behar dula, baina ezke lizitazioa ateratzeko ere proiektuak onartuta behar du, eta guendikan hori ez dugu. Orduan, ez diogu ikusten zentzu digan momentu honetan hori egitearik. Eta horrekin ez dugu esaten gero kontra egongo gainikan, baina guaingoz, ikusi arte hori dana, dauzkagun duda guzti horiek, ezin dugu aldeon. Aipatu nahi dudan beste gauza bada, lehengo hilabetean hasiera batean onartzera ekarri zenuten proiektu hori, ez da onartuta, ez zan eztabaidatu eta ez gendun boskatu, hori bazen ekitelako bai pesek eta bai guk ez gendula alde boskatuko, eta ez zala onartuko. Eta aste honetan arkitektuakin eukidu, eta garbinerekin, eukideun bileran, guain egiten nahi dian proiektua onartu gabe daun proiektu horretan oinarrituta da, hola esan diguzue. Guain egiten ari dena ez dela oztopo bat izango gero atorrizko edo proiektu definitibo hori egiteko, aintzat hartuko dana eta bar, baina ez dio zentzu handik bilatzen ze proiektu hori onartu gabe dago. Onartu gabe dago, gainea justu, bitalde ez ginalakoa doz proiektu horrekin. Eta ja azkeneko gauza. Ez dut bukatu nahi, gogoratu gabe, hasieran nola baita esan detena, eta guretzako nahiko larria dana, oso modu harinen egin zala hasiera batian aurre kontua. Kasualidadez, hauteskunde bezperan izan zala, 8,5 milioiko aurre kontua zuen eta bitatik 3 europatik jasoko ziola publikoki atera zinetenean, eta gero aurre kontua 3ko iztu denean ez dezuela publikoki esan horrelako ezer. Eta jendeak ez daki zergati dagoen Santa Clara geldi, eta gure iritziz hori txapuza badago. Txapuza baino gehiago, larria irutze zaigu, ze aurre kontuaren igoera izugarria hori ja berez larria irutze zaigu, baina baita ere larria da ez dezuela gardentasunez jokatu eta herritarrei ez diezuela egoeraren berri eman behar bezala. Lekun batian edo bestian aipatuko zenuten, baina ez aurrekoa adieraz izan bezala. Eta eduki genuen bileran esan zen eguten, da suposatzet guain ere esango dezuela, zezuen hitzartzea, gutxura bera ikusi da hortik handi joaztela, basortia da, kaula 3 milioi hori dauzkaulako, eta hori egila da, eta horiek aprobetxatzeko egin behar dela hau, ez deulatzea begiratu behar, esan zen eguten baita ere, baina guk ezin dugu hau begiratu ezin dugu ikusi zerotik hasiko bagina bezala. Zez geha zerotik hasten ez da gutxioik ere. Orduan, ipatu dituten gure kezka ziurgabetasun eta guzti hauen aurrean, kontra bozkatuko dio kreditu aldaketa honi,
datozen 10 egunetan, hilabetean, 2 hilabetetan, segun nola juteian gauzak, jungo gea gauzak erabakitzen, gauzak gehiago dazkigunean. Eskerrik asko Itziar. Garbine, bukatzeko bigarren bueltan zure hitza. Arratsaldeon berriro. Gaur mahai gainean jarri dituzun zalantzatako batzuk lurralde batzordean mahai gainean jartzen dituzten, batez ere batzarra egingo denaren eta ze kostu izango dunaren inguruko zalantzak alde batetik, eta hori nik pentsatzen nun aste honetan arkitektoarekin egindako bileran argi gelditu zala, zer egingo dan, ze eraikin zati birgaituko dan eta zen moduko espazioak geldituko dian, hori argita garbi gelditu da. Lehenengo hitzartzean azalduet ze egokitzapen egingo dian, eta nik uste hori argi gelditu zala, eta baita gure aurrekontu muga. Azaldu duzu, ez dakigula, ia egingo dian obra horiek nahikoa izango dian Europar funtsak lortzeko beharrezkoak dian helburuak lortzeko, eta nik behintzat ulertu nion arkitektoari, bilera berdinean egon ginen, 130% aurrezpen energetikoa lortzeko soberan gemiltzala, endabizi neurri pasiboekin, hau da isolamenduekin eta kalkulu batzuen arabera gelditu gintezkela betikan, baina instalazioak sartuta soberan gainetikan gaundela helburuek lortzeko, beraz horrez da arazoik. Eta zalantza bakarra da, ze mugataraino sartuko gean barruko espazio horiek egokitzea. Baina arkitektoak esandakoan arabera ziur gaude 5,5 milioi horiekin lortuko ditugula helburu horiek, diru laguntzak eskatzen dizkigun helburuak. Eta epeak ere guk behintzat apostu hori egiten dugu, eta beste diru laguntza batzutan gertatu zegun bezala, luzapenen bat ere espero dugu. Eta guk bide horretatik goazelanean. Sortea daukagula 3 milioi ditugulako esaten dezute, eta nik esaten dizut ez dala sortea. Dala, lanketa bat egin dala, eta lortu diala lanketa horrei esker 3 milioi. Eta hori da jokuan da ona. Mahai gainean jartzen zenuten beste kontu bat batzordean zen, zergatikan presaka orain hau onartu, kreditu aldaketa hau, proiektu onartuta ez baldin badago. Kreditu aldaketa honek jende aurreko epe bat behar dulako, eta gero proiektu onartzen danean eta oinarriak onartzen danean esleipena martxan jartzeko erabilgarri behar dugulako. Eta gainea, ibilbide bat daukagulako. Zuk egin dezun bezala nik egarre pasotxo bat egingo, esan dugu 2008 batian komentua erosi genuen. 2008an ate irekiak jarri genitu, udan, herritarrek izan zuten komentua bisitatzeko aukera eta pixkat historia ezagutzeko aukera, eta baita erabileraren inguruan iritziak emateko aukera. Erabilera soziokultural bat betxi zuten zarauztarrek. Eta 2022an Next Generation funtsak eskatzeko aukera ikusi zanean, baliatu zen aukera hori. Eta erabilera soziokultural hori oinarri hartuta, zarauztarrek lehen esten zuten hori hartuta, prestatu zen aurre proiektu bat, ez exekuzio proiektu bat. Eta aurre proiektu baten aurrekontua da gutxi gora berakoa. Eta, lortu genuen, 9 milioi inguruko aurrekontu batekin, ejekuzio materialeko aurrekontu batekin, 3 milioiko diru laguntza bat. Eta egia da, gerozikan, egin dugula parte hartze prozesu bat, definitzeko ze erabilera programa izan beharko luken Santa Clarak. Santa Clara parte hartze prozesuan 521 galdetegiren bidez programa definitu zala, eta hori oinarri hartuta egin dutela arkitektoek proiektu bat. Eta proiektu hori, batzuik gehiago, beste gutxiago gustatzen zaigu, ez dago adostasunik, eta joan da hilabetean mahai gainean gelditu zen. Baina proiektu hortan garrantzitsuena, edo birgaitze honetan garrantzitsuena, ez da programa bera. Garrantzitsuena da eraikina bera. Eta eraikina daukan ezaugarriak eta dauzkan mugak. Babesgorena daukalako eta baditun ezaugarriak ditulako.
Egia da, momentu honetan daukagun aurrekontuarekin, proiektu horrek sartzen duen aurrekontuarekin, nik ez nuke esango hirukoiztu egin dela, ejekuzio materiala bikoiztu egin da. 16 milioi, gero horrek gehitu behar zaizkio bezak eta beste kontzeptu batzuk, eta horrek hirukoizten du kostua, baina berez aurrekontu mailan esan dezakegu bikoiztu egin dela. Noski, udalak ezin du asumitu aurrekontu, ejekuzio materialeko 16 milioiko aurrekontua gehi beste elementu gehituta 24 milioitan jartzen den proiektu bat berak bakarrik. Baina, horren aurrean bi aukera daude. Esatia bertan bera gelditzen da dena, edo guazen aprobetxatzea birgaitzen hasteko Santa Clara, eta guazen 3 milioiek aprobetxatzea. Eta erabileran inguruko desadostasunak baldin badaude proiektu orokorrontan, ez dugu ulertzen nola egon daitezken erabileran inguruko desadostasunak separata hontan. Proiektu honen zati bada, egia da, esan duten bezala, proiektuan oinarri edo funtsa eraikina bea birgaitzea dalako, ez dalako programa martxan jartzea, eta BSO-iruko eremu guztiak dena aipatu duten bezala, erabilera anitzeko gelak dira. Beraz, erabilera definitu gabe gelditzen da. Erabilera anitzeko gelak eta komunak. Eta gero izan dezakegu eztabaida bat ze erabilera eman horiei. Baina momentu hontan onartzera ekarriko dugun proiektu hortan, eta zuei azaldu zaizuen proiektu hortan, ez da erabilera finkorik ezartzen. Sartzen dana da, monumentu multzoko edo eraikin multzoko, eraikin nagusia, bere garaian emonjen komentua bera zeldak eta zeuden eraikin zentral hori birgaitzea. Eta, biztan da, zuek dena ziur behar dezutela eta dena inongo zalantzari gabe, baina momentu batzutan erabakiak hartu egin behar dira. Eta guk argi ikusi genuen zeintzan zuen jarrera, hain zuzen ere, aurrekontua ezagutu genunean. Guk Santa Claran aurrekontu aukera bat ikusten dugu, eta EH Bilduk aldiz ikusten du marroi bat. Eta EH Bilduko bozeramaileen hitz zehatzak dira. Santa Clarako birgaitze proiektuaren aurrekontua ezagutu genunean idatzitakoak. Hementxe daukat emaila, berak bidalitakoa. Eta honela dio, Santa Claran eman diren pasoak honaino ekarri gaituzte, orain daukagun marroiari aurre egin behar diogu. Eta proposatzen zenuten, berriz ere erabileraren inguruko hausnarketa proiektu bat egitea. Guretzako zentzurik ez daukana eta dakarrena, atzerapena eta 3 milioi galtzea, berriz ere. Eta EH Bildurentzat marroia direnak EJ-rentzat dira aukerak. Eta aukera horiek baliatuz egiten dira gauzak. EH Bilduren paralisiaren aurrean guk berriro ere lan eta aukerak aprobetxatu. Horrela egingo da Santa Clara aukerak aprobetxatuta. Orain, Europako 3 milioi eurorekin zati bat egingo dugu. Eta horrerago, beste erakunderen baten eskutik jarraituko dugu komentua birgaitzen. Eta bitartean, erabilera emango diogu, bai komentuari eta bai parkeari. Eta zuen zalantza, ekinez Santa Clara birgaituko dugu. Eskerrik asko Garbiñe, bozkatu egingo dugu honekin 8. puntua. 2025 KLD 12. kreditu aldaketa onartzearen aldeko bozkak 11. Aurkakoak 8. Onartu egiten da. 9. puntua jarraian. 2025 KLD 14. kreditu aldaketa onartzea. Amaia, mesedez. Udaloren aurtengo aurrekontuaren barnean kreditu gehigarrien bidez kredituak aldatzeko izapidetzen ari den 2025 kreditu aldaketa 14 espedientea aztertu dugu. Alkateak egindako proposamena aztertu da, baita gainerako txosten ziurtagiri eta jarduketak ere. Hortik ondorioztatu da adierazitako aldaketa aurrekontuaren exekuzioa arintzeko lagungarria izango dela eta horren izapidetzea bat datorrela aplikagarria zaion legeriarekin.
Hori dela eta antolakuntza informazio batzordeak irizpena eman ondoren, udalbatzarrak aho batez edo gehiengoz erabakiko du lehenengoa. Hasierako onespena ematea udal honen aurrekontuko kredituak aldatzeko espedienteari, kreditu gehigarrien modalitatekoa, 2025 kreditu aldaketa 14 zenbakiduna, proposamenean ageri den partidakako xehetasunarekin. Kreditu gehigarriak, 6. kapitulutik, inbertsio errealak, gehikuntzak 1.000.000 bat. Eta finantzaketa, 8. kapitulutik, finantza aktiboak, diruzaintza gerakina gastu orokorrak, 1.000.000 bat. Espedientea jendaurrean jartzea, 15 egun balioduneko epean interesdunek erreklamazio eta iradokizunak aurkeztu ahal izan ditzaten. Jendaurreko informazio epea jakitera emango da udaletxeko iragarki taulan zein web orrian jarriko den Gipuzkoako eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratuko den iragarkiaren bidez. Epe hori igaro eta erreklamaziorik aurkeztu ezean aurrekontu aldaketa behin betiko onartutzat hartuko da. Bestela, berari asko erabaki hartu beharko da egindako erreklamazioak erabakitzeko. Eskerrik asko Amaia, txanda zabalduko dugu, ez? Bai Garazi, arratsaldeon zure daitza. Arratsaldeon. Bueno, azalduan moduan, beste kreditu aldaketa baten aurrean gaude oraingoan bai. Kasu honetan, hegoaldeko pabelloi bat erosteko kreditu aldaketa bat izangoa, hasiera batean brigadako eraikin berria izango dana. Horretarako, 1.000.000 bateko kreditu gehigarri bat proposatzezue, diruzaintzako gerakinetik hartuko dana. Zalantza ditugu, proposamen honen aurrean baita ere, puntu batzuk partekatze ditulako, baina beste asko kezka sortzeuelako edo ez gaudelako ados. Egoera ekonomikoa begirauta, urte honen hasieran 15.000.000 euroko diruzaintzak erakin bat genekan, eta gaur egun 2.000.000 eskaseko erabilgarri bakarrikan geldite zaigu. Eta proposamen honek, gerakin horrei ia erdila erabiltzea ekarriko dugu. Hau da, 2.000.000 horietatik, 1.000.000 bat erabiliko dugu eta 1.000.000 batekin inguru geldituko ga. Gainera, inbertsio partidatan estrategia argirik ez daula ikuste deu, dirua gastatzen nahi dela, baina ez daula ibilbide orokor eta sendo bat ikusten horren artean. Honek zalantzak eta beldurrak sortzeizkigu. Bestalde, ezin dugu aipatu gabe utzi, kreditu aldaketa hau brigadako eraikinai lotutakoa dela, eta beharrezkoa dela azalpena ematea zergatik leku aldatzean brigadako eraikin hau. Gaur egun, brigadako eraikina dakigun bezala danok amilu bin dago, eta bertan proiektu berri bat egin nahi dezue, eta martxan dago, gu behin eta berriz aurka azaldugan proiektua. Lur publikotan, etxebizitza pribatuak itian aurka gaudelako, eta uste deulako lur publikoak herritarren beharrai erantzuteko erabili behar diala, eta ez espekulazioako. Eta horregatik, orain arte batera joan dian hiritako proiektuakin guztiz ados gaude, alokairu sozialeko etxebizitzak sustatu behar diala garbi dakaulako. Baina 1.000.000 euroko proiektu hau ez balit martxan jarriko, ez litzateke eraikina mugitu beharko eta ez ginateke kreditu aldaketa honetaz hitzaiten egongo. Brigadaren eraikinera itzuliz berriz, 2021 eta 2024an beste bi aurre proiektu bintzian, ezberdin eta bilan artean 30.000 euro bat gastatu zian, eta proiektu hauek abendainoko aukera proposatzen zuten. Azken aurkeztutako proiektuak 4,5 milioi euroko obra bat aurreikusten zuen, eta gaur egun egoera ekonomikoa ikusita ulertze deu hau aurrea ez eramatia. Baina orain planteatan 1.000.000 bateko erosketa honek ez dakigu benetan brigadai benetako soluzio bat emango dion edo partxeo bat izango dan. Planteatzen kokapena hegoaldeko lurretan izanik behin-behineko irtenbide badala ikuste deu. Hala ere, eta kokapenea etorriz, hegoalden izatea positibotat jote deu. Urtea dena matzaulako eskatzen udalak hegoaldeko lurrak eros ditzan. Naiz eta zuek orain arte hau ez ikusi, aldaketa positibotat jote deu. Hau dena kontutan izan da, argi dakau baita ere, brigadako langilei eta zerbitzuei konponbide bat eman bertzaiola. Eta uste deu, kokapen berri honek hegoaldeko lur publikoan estrategian aurrera pauso handi bat dela. Baina ez gaude seguru, hau benetan behar duen eraikina izango danik brigadanentzat. Eta horregatik, bai egoera ekonomikoa, bai aurrekariak eta estrategia falta bat ikusita, eta brigada irtenbidea emateko premia aitortuta, gure bozka abstentzio izango. Eskarrik asko zuri Garazi. Dano dakigu Inazio gaztetxean egondala, ez dakigu Garazi egondan edo ez. Baina gaztetxea Zarauzko udalak erosi du hegoalden. Orduan, reseteatu dezute eta borratu zeizu informazioa, edo gaztetxea hegoalden erosi zuen Zarauzko udalak, salberdinen gazteentzat etxe bizitzak egiteko eta bide batez etorkizunerako gaztetxearen arazoa konpondu, emandako hitza bete eta
hain zuzen ere, etorkizunerako kokatuta egoteko hegoalden. Orain bigarren pauso emateragoaz, ados zaudete, ongietorriak klubera. Erosteragoaz partzela bat hegoalden. Zertarako, ondo esan dezu, behin-behineko partzela bat, pabelloi bat erosiko dugu, behin-behinekoz hor brigada kokatzeko. Zetorkizunean nahiko genuke, abendainoan aurreikusita dugun partzela horretan, udal langileekin, brigadako kideekin adostutako proiektu hori gauzatzea. Baina zer gertatzen da, soto bat eskatuta asko garestitzen duela proiektu hori, eta soto hori eginda, pentsatzen duguna berrezko dola brigadak soto hori, asko garestitu da la proiektu bat. Hori badakizue, aurre proiektuak ikusitu zuelako, eta oinarrezko proiektuak ikusi ez zutelako. Orduan, zer goaz egitera? Galdetzera goaz, eta ikusiko dugu sortea daukagun edo ez, ea pabelloirik dagoen prest hegoaldeko eremuan, gertu egonda gaur egun amilibin brigada daukan kokapenetikan, ea kokapen egoki bat topatzen dugun. Eta bide batez, etorkizunerako, hemendikan urte luzetara hegoalde garatzen danean, Zarauzko udala kokatuta egoa. Aurreko interbentzioan bai Itziarrek eta baizuk ere zalantzak eta bildurrak aipatu dituzue. Eta zuen zalantza eta bildurrekin Santa Clarari ezetz, eta hemen zalantza dezute, eta azten nitzera zoazte. Zuen kezkak eta zuen zalantzak eta zuen bildurrak blokeatuta zaituzte. Blokeatuta zaudete. Eta blokatzen zaituztete zuen kezkak, zuen zalantzak eta bildurrak. Eta ez hemen bakarrik. Kudeatzen dezuten lekutan ere kezka, zalantza eta beldurrengatik Zarauzko garbigunea blokeatuta dago. Ez aurrera eta ez atzera. Egin berda, agintean zaudenean, erabakiak hartu. Denon dirua kudeatu. Eta gauzak blokeatzen diranean soluzioak bilatu, irtenbideak bilatzeko. Eta ez geldirik eukize, geldirik eukitea, eta aurrera egitea, denontzat hori bai dela kaltegarria. Eta zuloa egiten duna. Enau harritzen zuen aurreko ezetzak eta astentzio honek, ze astenitu zinaten, tren geltoki berria eta Amalur parkea, Zarauzko herria ipar eta hegoa lotu dituen, eta orain denok erabili eta denok osatzen dugun estazio berri horrek ekarri duen, urbanizazio ekarri duen ekarpenera ere 3 milioi euro jarritu zituen Zarauzko udalak, zuen kezkak eta zalantzak adierazi zen dituzten. Eta hor dago egina. Eta hori udal gobernu honek bultzatu zuen. Aldapeta hor dago egina, kontra bozkatu zen duten, eta goin denok erabiltzen dugu igogailu aldapetara igotzeko. Eta jarraitu ezaket gertura etorri eta padel pistak ezetz. Inaxio, ezetz esan ziguten aurreko hastian. Eta Zarauzko udalak jarraituko du zuen ezetza, zuen blokeoa, zuen beldur eta zuen ziurtasun horien aurretik gure ekimena dagolako eta guk ez dugula zalantzarik egiten, Zarautzen alde apustu egiten, etorkizunaren alde apustu egiten, eta eskuan 3 milioi dago denean, ez du ies egingo Zarauztikan. Eta ziur nago, garbigunea bere osotasunean bukatu horretikan Santa Clara bukatutengo da. Bigarren txanda. Inaxio mesedez. Mi esker, arratzaldeon. Bueno, kreditu aldaketanik helburu garbi bat dauka. Dala, udal brigadak gaur egun duen sedia eguneratzea, eta baita ere etorkizuna begira kokapen estrategiko bat eukitzea Zarauzko udalak bertan. Proposamen honek hegoaldeko eremuan pabelloi bat erostea aurre ikusten du, eta horretarako 1 milioi bat euroko kreditu gehigarria sortzea, diruzaintzako gerakinarekin. Funts hori daude, erabilgarri daude, eta gure ustez, erabilera zentzudun eta egokia dago. Brigadako langilek urte osoan egiten duten lana ezinbestekoa da, udal zerbitzuak kalitatez eskaintzeko. Eta horregatik, espazio eta azpiegitura duin bat bermatzea hurrengo urtetarako, ez da gastu hutsa inbertsio estrategiko bat. Udal honek hartzen duen inbertsio estrategikoa da. Gainera, guain datorren apoaren aldaketarekin, hegoalden horrelako pabelloi bat edukitzea hurrengo urtetarako, etorkizunerako etekina izango da bertan, etxebizitzak, edo dena delakoa eraiki ahal izateko.
Gainera, gogoratu nahi dut aldaketa honek ez duela kontratazio planean eraginik izango, eta ez dakarrela inongo konpromiso ekonomikorik etorkizunerako. Eskuraketan mugatze baita. Pesetik, gure aldaketa, gure botoa aldekoa izango da, esan dako guztiragatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Inazio. Ainara, garazi bigarren txandan, zure daitza. Egoalden erosi dian lurran aldezko boska eukizun bere garaian, hontan esan dugu horrekin ados gaudela, orduan, berentzait inguru hortan egoalden apostu egiten jarraitzeakin gure bai ados gaude. Bigarrena, etorkizunean ingo dian gauzakin eta ez dianak ingo gaur egun dirua xautzen nahi dan bezala, ez dakizen bateanoko gauzak iteko kapazitatea ongoan, 4,5 milioi euroko brigadako eraikin hori iteko nahia egongoa, baino zarautzek dirua, ez dukiko, eta 2027an gaina kredituak bueltatzeko derrigortuta egongo gea, eta gaina interes batzuk behaiekin batea. Orduan, gure zalantzak eta gure keskak badia ustet funtsak dazkaen gauzak, eta ez dia keska airetikan etortze zaizkigunak, eta gaina, igual keska horiek etortze zaizkigu gure informazioa guztiz ondo eta egulako ematen ere ez. Eta beste kontu bat, gu zarauztarren diruakin ez da nahi apustuekin. Horregatik handazkau zalantzak, horregatik jarraitze dugu gure bai lanian, eta horregatik iteitugu galderak inberdian bezain guztiak, eta jarraituko dugu galderak ite. Eskerrik asko. Eta eskubide oso daukazute galderak egiteko, galdetzen dezuten bakoitzean informazioa mai gainen dezutelako. Bozkatu egingo dugu, honekin 9. puntua. 2025 KLD 14. kreditu aldaketa onartzearen aldeko bozkak 11. Abstentzioak 8. Onartu egiten da 9. puntua. Jarraian 10. puntuari helduko diogu. 2025-2026 epealdiko plan ekonomiko finanziarioa onartzea. Amaia, mesedez. Entitate honek onartutako 2024 ekitaldiko likidazio espedienteak finantza iraunkortasuneko helburua betetzen du, baina ez egonkortasunarena eta ez da ere gastu araua. Hortaz, beharrezkoa da plan ekonomiko finantzario bat egitea otsailaren 8ko 1/2013 foru arauak Gipuzkoako toki entitateen aurrekontu egonkortasunaren eta finantza iraunkortasunaren alorretan finantza tutoretzaren eskumena garatzen duenaren 5. artikuluaren arabera. Planak bermatu behar du aurrekontu egonkortasunaren helburua eta gastuaren araua jarduneko ekitaldian eta hurrengoan betetzen direla. Onartutako plan ekonomiko finantzarioa Gipuzkoako Foru Aldundiari bidali behar zaio haren jarraipena egin dezan. Hori dela eta antolakuntzako informazio batzordeak irizpena eman ondoren udalbatzarrak abatez edo gehiengoz erabakiko du lehenengoa. 2025-2026 plan ekonomiko finantzarioa onartzea, 3 atal hauek osatzen dute. Kontu hartzailetzaren txostena, alkatearen memoria, 2025-2026 epealdiko aurrekontu eszenarioa. Bigarrena, planaren ondik norakoak Gipuzkoako Foru Aldundiari jakinaraztea, finantza tutoretzaren eskumenaren titularra den aldetik, dagokion jarraipena eginal izan dezan. Eskerrik asko, Amaia, txanda zabalduko dugu. Jon, Arratsaldeon, lehen txandan zure daitza. Bai, arratsaldeon, gaia zitzen hasi horretik, aipatuko nukenik ez dela itzengo ez beste erakundetan zer pasatzen da, ez da gure arteko imailetan jartze duna irakurtzen ere ez. Baspaire esatet, bestatuko itura hartzen izatelako, da ez da oso segurua dan hori. Hori esan da, gaur ez da beda gauna Amaiak esan duen bezala, da plan ekonomi finanzarioa onartzia, hau lege behar bat da, arautegian jartzen duen, bete ez diran bi kontzeptuagatik egin behar deuna, baina itzen nahi dugu horretzetik handagoen guztia, eta zaipatu di aurreko puntuetan, ja, hainbat kontu, uste dugu eta mantendu ite du baita ere puntu honetan, udal gobernuak dakan ibilbide ekonomikoa ez da hola bate orekatua. Eta plan honek oreka dezakela momentu jakin batean, baina zorpetze estrategia bat ageri dara, eta gaina aurre ikuspenetan ala ageri da. Dokumentazio desente dago, eta dokumentazio horretan, daude diruzaintzako txostena dago, kontu hartailetako alkateran memoria dago, eta horko esaldi bat irakurri nahiko nuke, jartu dula egonkortasun helburu ez betetzen arrazoia inbertsio gastuen zorpetzen eta funts propioen bidez finantzatzea izan dela, eta gero hor aipatzen da baita ere, egindako inbertsioak finantzen aldetik jasangarriak direla, hau da urbanizazioak dira nagusik eta ez dute gastu arruntz handiagorik.
gastu arrunt handia hori hortan hor duda jartze dugu, ulertze du inbertsioa bai, inbertsio potente hori momentukoa dela, baina gero eraikin, aparkaleku, komun, igogailu, hoiek mantendu egin behar dira, arazoak izaten dituzte, konponketak eta kasuetan langileak bai kontratatu behar dira, orduan gastu batzuk sortzen ditu etorkizunera, eta ez da soilik momentuko gastu koiuntural bat. Hortaz aparte ez hori, sortbeteko almena lehen urte bukaeran ideen eztabaidatu genuen, batzorde honetan, erabili zen aukera zegoen azkenengo momentua 11 milioi terditik gorako kreditu aukera bat izateko, gaur egun esate duen arabera pixkan nasgarriak dira kontuak, baina ez dago zorrik, baina bai urtea bukatzeko estenatoki desberdinan arabera diru zaintzeko txostenekin 6,8 milioiko zor bat egongo da. Eta aurreikuspenen arabera, urrengo urtean 11,6 milioiko euroko zor bat izango dugu, aurrekontuaren 30% iaia izango da zorra. Eta zor hori, Garatzik aurreko puntuan aipatu duen bezala, 2027tik aurrera ordaintzen hasiko dira, eta ordaintzen hasteako, ez dakigu zein egongan gobernatzen, baina udal gobernu berri batek, eta Garbineren hitz batuk aitatu marroi hori kudeatu egin beharko du. Literalki marroi hori. Zuk erabili dezu, esan dut. Ez zeinek idatzi zuen eta bestaten emaila irakurriko dut. Zuk erabili dezula. Badakigu baita ere azken urtetan gastu hau, egonan gastu neurrigabeko bat, handi batean, etxe bizitzen promozio horiekin lortu dela, gerakin asko handitu eta gastatzeko aukera egon da, baina neurrigabe izan da, bestela ez ginen egongo 2025 bukaerako aurreikuspenetan 7 milioiko zor batekin, ondoren itzuli beharko direnak, eta berriro diot txostenetan jartzen du, kontu hartzailean aurreikuspena 11,6 milioiko zor bizia edukitzea dela 29koa. Beraz, ez dugu uste orekatua dagoenik aurrekontua gastu aldetik, uste dugu gastu ikaragarri egin dela urte hauetan, eta ez dela ondo hausnartu ere horrek ondorien izango ditun gastu gehigarri ez. Naizta, alkatearen memorian esan, ez dula beste gasturik izango. Horregatik, eta aurreko puntuetan aipatu deun bezala, uste deun norabide ekonomiko arriskutsua dela, azken urtetako diru xauku eta etengabe hau onartezina dela, eta ez dakon diru erabiltzen izatela. Eta gaina diru hori eskatzeak, sortuko dituen interesak herritarrek ordaindu beharko dituztela etorkizunean, eta esan dudan bezala urrengo udal gobernuak kudeatu. Eskarrik asko. Urruti juntzea, urrengo udal gobernua, guandikan ardira iritsita. Garbine, Iker, barkatu, lehen bueltan zure daitza. Arratsaldeon. Bueno, plan económico financiero ya hemos hablado bastante todos estos meses que hemos estado trabajándolo y hemos tenido ocasión de reunirnos con vosotros y comentarlo abiertamente. Únicamente decir, recordar a todos los ciclos por los que pasa este ayuntamiento. Hay momentos en los que los préstamos podemos reducirlos a que desaparezcan incluso, y hay otros en los que hay que hacer una inversión y entonces tenemos que echar mano del préstamo, que es algo muy utilizado y muy normal. En este caso, por la situación, la coyuntura que hemos pasado, pues hemos tenido que hacer el plan económico financiero de la mano de la Diputación, que hoy venimos a presentar aquí y aprobar ya definitivamente, el cual, pues bueno, el informe se ve y en el plan mismo se recoge. No hay mucho dramatismo, es simplemente el llevar a cabo el trabajo que se está haciendo con responsabilidad desde este gobierno y técnicamente por todo el equipo y seguir equilibrando los presupuestos e ingresos y gastos. No tenemos ningún problema y este año creemos que tampoco lo vamos a tener. Y en cuanto a las inversiones que haces mención, John, pues sí, hay que hacer inversiones en el pueblo, se están haciendo con cabeza. Y en este sentido también esperamos tener unos ingresos extraordinarios que nos pueden ayudar a llegar a esa situación del 27, como comentaba también Arasi, pues en las cuales los intereses que tengamos que pagar sean llevaderos para quien esté en el gobierno y no tengamos que hipotecar pues eso, una legislatura del que le toque. Nos quedan 2 años, este gobierno va a seguir haciendo el trabajo con total responsabilidad y seriedad y vamos a intentar, cada uno de nuestras responsabilidades, el seguir trabajando para que el gasto sea equilibrado, hagamos todo de una manera eficiente y que, bueno, y que, como digo, pues que los años que vengan, pues que podamos seguir Zarauz y disfrutando del Zarauz que tenemos, de calidad y con servicio para todos los ciudadanos. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Iker, bigarren txandan, Jon, zure daitza. Bai, eskerrik asko, pare bat kontu oain Ikerren hitzartzeatik, batez ere zikloen hau ulertzea dugu, hori badakigu zikloak daudela, baina zikloetaren moldatu egin behar da, eta ez beti berdin segi, piko ipala, zikloa berdin duzein den, gero kudeatuko data beste guztia.
Eta iruditzen zait badalare bai, kudeaketaren edo plangintzaren aldetik pixkat esanguratxo esatea, espero dela ingreso extraordinario ezoiko sarrerak izatea hori, bale? Ulertezakegu noiz behinka gotea, baina horietan oinarritzea kudeaketa ekonomiko bat, gero etorriko urtero, tasak KPI-aren gainetik igotzen. Herritarren bizitzaren garestitzaren gainetik, tasak igotzen zergatik beste guztiak ez du lakurritzen, eta hori ere bai bada kudeaketa ekonomiko oso baten eredu. Eskerrik asko. Eskerrik asko Jon, bigarren txandan, Garbine zure hitza. Bueno, nik argi utzi nahiko nuke 2024ko aurrekontuaren itxieran aurrezki garbi positibo bat eduki dugula 4 milioikoa, eta egia da, inbertsioetarako zorpetzea erabaki duela udalak 2024ko mailegua ejekutatzea, hain zuzen ere. Zorpetzeko momentu egokia iruditu zaigu, hain zuzen ere 2024an ordaindu dialako 2009an eta 2012an hartutako 13 milioi euro inguruko zorra kitatu da. Orduan, urte hauetan guztitan zor hori kitatu dugu, gure kudeak eta ez dakit nola esan dezuten eskasa edo kudeak eta horrekin hori, eta hainbat inbertsioen ditugu, ez dakit, Garazik esan du dirua xahutu dugula. Eta Jonek gastu neurri gabeak edo aipatu ditu. Manik galdetu ingo izuet. Zer egon da soberan? Artiko kirol instalazioen handitzea eta Lizardiko kantxa berri egitea soberan egon da? Salbideko parke estalia soberan egon da? Azken portu eta bestale horreko hiri-gailuak soberan egon dira? San Francisco eta Santa Clara kalen oinezkotzea soberan dago? Bueno, gogora, barkatu. Zarrendaz nahaztu naiz. Santa Clara komentuan erosketa, barkatu, eske ez neukan hau prestatuta, ez neukelako asmorik puntontan hitz egiteko. Santa Clara komentuan erosketa, tren geltoki berria Xabier ongi aipatu duena, Bilan Urian eraberritze udaltzaingoan erekina egoitza hartzeko. Aztiko kantina berria, hiribus elektrikoan erosketa, Malekoiko baranda berritzea, Orokitako patio berritzea, Bestalegreko igogailuak eraikitzea, Zelaioko bolatokia, Igeluko bekuntzak lanak eta beste hainbat inbertsio. Hainbat eta hainbat inbertsio ditugu. Niko ez dizuet entzun zein dauden soberan. Dirua xautu dugu, zertan, ezaiguzue zer dagoen soberan. Eta honekin bozkatu egingo dugu 10. puntua. 2025-26 epealdiko plan ekonomiko finantziarioa onartzearen aldeko bozkak, 11, aurkakoak, abstentzioak, 8. Onartu egiten da. 11. puntua. Aroa Euskararen plan estrategikoa 2025-2034 onartzea. Amaia, mesedez. Zarauzko udalak 2004an onartu zuen herri mailako Euskararen plan estrategikoa, Euskara bizi berritzeko plan estrategikoa. Oraingo hau 5. plana izango da. Udalbarroko erabilera plana onartzearekin batera eginda Aroa, Euskararen plan estrategikoa. 10 urteko indarraldia izango du, 2025-2034 eta honako hauetan oinarritzen da. Toki erakundei buruzko 2/2016 legea, udalerriei eta toki erakundei eskumen propioak ematen dizkie Euskararen erabilera eta normalizazioa sustatzeko. Aroa marko estrategikoa, lankidetza proposamen honen helburua da 2024-2034 epean Euskara indar berritzea eta Euskaldunok ahalduntzea. Zarautz 2030 plan estrategikoa, 2030 urterako Zarautz herri modernoa, jasangarria eta inklusiboa izatea du helburu. Zarauztartasun eta Euskara herri identitate eta erreferentzia gisa sustatu nahi ditu. 2023-2027 agintaldi plana, Gobernu taldearen eta udal departamentuen lan eta jarduera nagusiak finkatzen ditu, eta bere helburuen artean dago Zarautz Euskararen arnasgune eta erreferente izatea. Planaren helburua argia da, udalerrian euskara normalizatu eta indartzea, herri identitatea eta hizkuntza eskubideak bermatuz. Euskara komunikazio tresna izatea zarago, identitate eta kohesio sozialaren zutabe nagusi gisa ulertzen du,
eta ikuspegi horretatik eraiki da aroa euskararen plan estrategikoa, hizkuntza, ekologia, identitatea eta pertenentzia, bizikidetza eta kohesioa eta ikuspegi komunitarioa oinarrian hartuz. Plana idatzi aurretik egoera soziolinguistikoaren diagnostikoa egin dugu, kuantitatiboa eta kualitatiboa. Diagnostiko kuantitatiboa egiteko datu soziodemografikoak eta soziolinguistikoak bildu dira iturri ofizialetatik. Eustat, Euskal Adierazleen Sistema eta Soziolinguistika klusterrak egindako neurketetatik. Udalak bere iturrietatik emandako datuak ere jaso dira. Azterketa kualitatiboa egiteko bi bide erabili dira, herritarren artean egindako galdetegia eta hainbat elkarte eta eragilerekin egindako bilerak. Herri mailan euskararen erabileraren bilakaerari buruzko pertzepzioa jaso da galdetegi bidez. Ia 150 herritarrek bete dute galdetegia. Gazteen artean euskararen erabilerari buruzko pertzepzioa jaso da galdetegi bidez. Galdetegiaren zabalkundea ikastetxeen laguntzaz eginda, ia 800 gaztek bete dute galdetegia. Sektore desberdinetako herriko elkarteekin elkarrizketa saioak egin dira datu kuantitatiboa kontrastatu eta aurrera begirako neurri posibleak zehazteko. Guztira 5 saio. Kirola, aisialdia, merkataritza eta ostalaritza, hezkuntza eta euskalgintza. Elkarrizketa hauetan 16 emakumek eta 5 gizonek hartu dute parte. Diagnostikoa egin ondoren parte hartu duten eragile guztiekin partekatu da eta haien iritziak jaso dira. Diagnostiko horretatik eta jasotako ekarpenetatik abiatuta idatzi da aroa euskararen plan estrategikoa. Planak 6 ardatz estrategiko ditu. 1. Gobernantza, 2. Jarrera eta motivazioa, 3. Hezkuntza eta gaitasuna, 4. Erabilera, elkarreragina, 5. Ikerketa eta sistematizazioa, 6. Komunikazioa eta hedapena. Ardatz estrategiko bakoitzean erronkak, lanildoak eta ekimenak zehaztu dira. 11 erronka, 19 lanildo eta 40 ekimen guztira. Ardatz estrategiko bakoitzean gainera, xede talde bakoitzari bideratutako ekintza konkretuak zehaztu ditugu. Arduradunak izendatu eta aliatuak identifikatu. Planak behar duen koordinazioa eta egitura ere zehaztu dira. Arlo estrategiko bakoitzean neurtu beharreko adierazle nagusiak ezarri dira eta genero ikuspegian nola landuko den ere zehaztu da. Plana idatzi ondoren ekarpenak jasotzeko beste parte hartze prozesu bat bideratu da. Udal talde politikoei aurkeztu zaie, herritarren koordinazio taldean aurkeztu da eta bereziki berdintasun eta immigrazio teknikariekin landu da. Udaletik kanpo, Zirika Euskara Elkarteari aurkeztu zaio eta UEMari ere bai. Jasotako ekarpen guztiak onartu eta planean txertatu dira. Hori guzti ikusita eta herritarren informazio batzordeak aldeko irizpen egin ondoren, udalbatzak aho batez edo gehiengoz honako hau erabaki du. Lehenengoa, Aroa Euskararen plan estrategikoa 2025-2034 onartzea. Herritarren informazio batzordea kontzak emandako testuaren arabera. Bigarrena, Eusko Jaurlaritzaren hizkuntza politikako sailburu ordetzari onarpenaren berri ematea. Eta hirugarrena, Aroa Euskararen plan estrategikoa 2025-2034 udalaren web orrian argitaratzea. Eskerrik asko, Amaia. Hainbeste datu eta ñabardura jakin ondoren hitza emango diot euskara zinegotziari Irune Urbietari azpimarra nagusiak egin ditzana. Irune, nahi dezunean. Eskerrik asko. Planaren helburua zarautzen euskara indarberritzea da. Zarauzko herriari datozen 10 urteetarako norabide bat eskaintzea euskararen ezagutza eta erabilera sustatzeko. Euskara ez dugu ulertzen komunikazio tresnak gisa bakarrikan. Euskara, identitate eta kohesio sozialaren zutabe nagusi gisa ulertzen dugu. Ikuspegi horretatik idatzi dugu plana. Hizkuntza ekologia, identitatea eta pertenentzia, zarauztartasuna, bizikidetza, kohesioa eta integrazioa dira planaren oinarriak guztia ikuspegi komunitario batetik. Aroa Euskararen plan estrategikoak 4 erronka nagusi identifikatu dira. 1. Herritar guztiak inplikatzea euskararen biziberritzean. 2. Euskarazko eskaintza eta erabilera sustatzea herrian. 3. Zarauztarren euskararekiko jarrera aktiboa izatea. 4. Euskararen ulermena unibertsalizatzea euskara erabiltzeko izan ditzakegun aukerak biderkatzeko. Eta 4 arlo estrategikotan lan egitea proposatzen da. Lehenengoa, kirola eta aisialdia antolatua,
gazten erabileran eragiteko gune estrategikoak direlako. Bigarrena arlo sozioekonomikoa, ostalaritza, merkataritza eta turismoa. Gure herrian, zerbitzu sektoreak bere biziko garrantzia du, bai langile kopuruaren aldetik, baita herritaren eguneroko bizitzan ere. Eta zer esanik ez, gure herriaren kanpo proiekzioan. Hirugarrena, kulturaniztasuna eta integrazioa euskararen bidetik. Kanpotik etorri berri diren zarauztarrei, gure gizartean erabat integratzeko gure kultura eta hizkuntza eskaini behar dizkiegu. Erraztasunak eman behar dizkiegu ate berriak irekitzeko. Euskara benetako integrazioaren ardatz izango da. Eta laugarrena, herritar aktibo eta ahaldundunak. Euskarak zarauztartasunean duen garrantziaz jabetu behar dute herritarrek. Jabetu eta ahaldundu. Euskararen biziberritzean agente aktibo izateko. Plana osatzeko jarraitu den metodologiari ere garrantzia eman diogu, oso parte hartzailea izan delako. Plana idatzi aurretik egoera soziolinguistikoaren diagnostikoa egin dugu, kuantitatiboa eta kualitatiboa. Datu iturri ofizialak erabili dira eta herritarren parte hartzea galdetegi eta bilera bidez lortu dugu. Aipatzekoa da galdetegietan 950 herritarrek hartu dutela parte, eta horietatik 800 gazteak izan diala. Sektore ezberdinetako herriko elkarteekin elkarrizketa saioak ere egin ditugu, kirola, aisialdia, merkataritza eta ostalaritza, eta hezkuntzako ordezkariekin, eta Sirika Euskara elkartearekin baita. Guztien ekarpena kontuan izan dira plana idazteko. Lehen zirriborro bat idatzi ostean, berriz ere parte hartu duten eragile guztiekin partekatu da eta haien iritziak jaso dira. Lanketa berezia egin dugu herritarren koordinazio taldearekin, udaleko berdintasun departamentuarekin, immigrazio zerbitzuarekin, Sirika Euskara elkartearekin, UEMarekin eta udal talde politikoekin. Haiek egindako ekarpen guztia jaso dira, gaur aurkezten dugun planian. Berdintasun departamentuak egindako ekarpenak datu bilketari buruzkoak eta emakumeen partaidetzari buruzkoak izan dira. Baita neska gazte erreferenteak hautatzeko saiakerak egitari buruzkoa ere. Sirika Euskara elkartetik udalerri mailako euskara mailaren beharra azpimarratu dute. Kexak eta iradokizunak jasotzeko sistema bat adostea eta parkeetan gurasoen erabilera sustatzeko lanketa egitea. UEMak aldiz, hainbat ekintzatan aliatu gisa izendatzea proposatu du. Planak adostasun maila handia lortu du herriko eragileen artean eta baita udal taldeen artean ere. Zarautz, euskeraren herria izateko guztion lana beharrezkoa da. Gure herria gero eta euskaldunagoa izateko eta gero eta erabilera handiagoa lortzeko, euskaraz hitz egiteko gune seguruak osatzeko, erabilera aukera berriak sortzeko eta euskararekiko atxikimendu berriak sortzeko, gure identitatea ardatzean jarri eta gizarte kohesioa eta komunitate izaera lantzeko lan handia dugu aurretik eta guztion laguntza beharrezkoa izango dugu. Zaigu, eskerrik asko. Eskerrik asko Irune, txanda zabalduko dugu. Gloria, arratsaldeon, lehen txandan zure daitza. Arratsaldeon. Gaur euskara plana onartuko dugu. Oro har plana ondo iruditzen zaigu eta alde bozkatuko dugu. Ondo eta beharrezkoa iruditzen zaigu bereziki baliabideak eskaintzea euskara ez dakiten eta ikasi nahi duten pertsonei. Zentzu horretan, udal euskaltegitik ematen diren euskara ikastaroak eta mintzalaguna bezalako beste ekimen batzuk areagotzeko ekintza guztiak guztiz beharrezkoak direla uste dugu. Baita ere, euskararekiko motivazioa areagotzea, hizkuntz eskubideak bermatzeko eta lortzeko herritar guztiok bi hizkuntzak menperatzea. Zarautz da euskaraz gehien hitz egiten den udalerrietako bat, hau dudarik gabe zaindu behar dugu, baina hori egin behar da presiori gabe eta inposaketari gabe. Ez baita lortuko euskararen erabilera edatzea herritarrak presionatuta sentitzen badira. Horrek kontrako efektua dauka eta. Algo que me preocupa es la tendencia a organizar actividades, en ese sentido de la presión, desde el ayuntamiento cada vez más solo en euskera. Creemos, desde luego, que el ayuntamiento debe organizar actividades para toda la ciudadanía. Y para que esto sea así, para que puedan disfrutar
todas las personas de las actividades que ofrecemos desde el Ayuntamiento debemos organizarlas en los 2 idiomas oficiales con total naturalidad, porque si no, una parte de la población se queda fuera y eso ni es justo ni desde luego contribuye a incrementar la motivación para aprender euskera. Desde luego, en la Casa de la Mujer organizamos actividades en euskera y también organizamos actividades en castellano y lo vamos a seguir haciendo porque no vamos a dejar fuera a las mujeres que no saben euskera. Gracias. Eskerrik asko zuri, Gloria. Lehen txandan, Eider, arratsaldeon zure daitza. Arratsaldeon. Esan behar nuen esaten hasi aurretik, bai aipatu edo erantzun Gloriak esan du nahi, hizkuntzaren kudeak eta normalizazioak oso gutxi daukala naturalizaziotik. Bai? Alegia, hizkuntzak kudeatu egin behar diala, eta hizkuntzai natural funtzionatzen usten baldin bazaie, ziurrenik gure herrian euskararen erabilera jaitsi egingo litzake, hori beste lekuatuan gertatu dalako, bai? Eta horregatik ezinbestekoa politika aktibo bat izatea plan hau bezalaxe. Eta horien bai sartuko naiz edukian, bai? Eskuartean dagoen dokumentua, Irunek esan du bezala, aroa euskara bizi berritzeko eta euskaldunok alduntzeko marko estrategikoa da. Hain zuzen, orain arte, udaletan ESEP izan denaren, alegia euskara sustatzeko ekintza planaren marko berritua. Eta plan honek jasotzen du gure herrian, datozen urtetan euskararen inguruan egin beharreko lan ildoak, erronkak, bai? Eta ze politika publiko hartuko egingo dian eta hoien norabidea zein izangoan. Usten dugu eta gure adierazi zaizu ondo landutako plana dela eta aurrera begirako egiteko zein erronkak ondo definituta dituen plana dela. Taldi berean, Zarauzko errealitatera ere egokitua dela uste dugu. Egokiak deritegu markatutako erronka eta laninduen nagusiak zein diren, eta leheno Irunek batzuk aipatu ditu, bai izan etorri berrien harrera, aurretan eraben hizkuntza ohiturak zein euskaldunen alduntzea adibidez. Eta gaina, esan beharra dago ere, plan honetarako egindako diagnostikoan ere, bai ikusi dugula argi badaudela edo baditugula gure herrian ere badaukola zer egina eta lanean jarraitzea ezinbestekoa dela euskararen normalizaziorako. Eta besteak beste datu batzuk badia eskatzen dugutenak edo presente izan berritugun egointzat plan honen kudeaketarako. Eta 4 azpimarratuko genituzke. Lehendabizikoa da, euskara lehen hizkuntza duten herritarren portzentajea jaisten ari dela. Horrek esan nahi du, gaur egun Zarauztarren etxeetan gaztelania ere badala lehen hizkuntza, leheno baino gehiago. Bigarrena, etxeko erabilera beraka doala. Hirugarrenik, herritarrei pasatako galdetegi horietan, herritarren erdien pertzepzioa bada kale erabilera jaisten ari dela. Eta badakigu, azkeneko kale erabilerako neurketek mantendu dela badiote ere, usten dugu kasu egin bartzaiela herritarren pertzepzioi, ze hauek askotan gizartearen joerak erakusten dituzte, eta uste dugu, ikusi beharko dela urrengo neurraldian ze gertatzen den. Eta gero, azpimarratu ere, herritarren ustez haulen dauden eremuak badiela helduen erabilera, arlo sozioekonomikoa edo mundu digitala, Euskal Herriko beste hainbat herritan bezala. Alegia ezinbestean behar dugu plan honek markatutako erronkei begira jartzea eta baina arte bezala lanean jarraitza. Eta horregatik planaren alde bozkatuko dugu. Baina ez nuke bukatu nahi esan gabe, uste baldin badugu ere plan honek oinarri sendoak markatzen ditula eta bere edukekin ados bagaude ere, baineko genizueke kezka adierazi. Berriz, kezka. Pertsona gehalako eta hori kezka izateak eta gure burua zalantzan jartzea uste du legitimo dela eta udala horretarako espazioa eta berriz egingo dugu. Aipatzekoa da, aroa markoako ainarte hizkuntzan kudeaketarako erakunde publikoetako plan orokor horretan markate ditun ardatzetako bat markatzen dula eta da berria eta da gobernantzarena. Orain arteko ohiko ardatzez gain izan ezagutza, erabilera eta motivazioa, gaur egun ohiko euskara planetan diran ardatz nagusiak, aroa plan estratekoa gobernantzarena markatzen du lehendabizikoa eta besteak barnebiltzen dituena moduan, bai? Eta honen barruan garrantzitsutzat jotzen ditu honakoak. Batetik, euskaren normalizazioa agenda politikoaren erdigunera ekartzea. Eta bestetik, euskararen bizi berritaren aldeko lidergoa eta konpromisoa indartzea. Eta zuek, EAJ beratzea iso batez ere, azken aldean hartu dituzuen pare bat erabakik, irute zaigu ez doazela hildo honetan, eta nahi genizkizuen adierazi.
Zarautzi dituen ezaugarri soziolinguistikoak dituelako badagokio erreferente izate hizkuntzaren kudeaketan. Bai, udalaren tamainagatik eta baita kokatuta dagoen lekua eta ditun baldintza soziolinguistikoengatik. Eta ez naizari udaleko euskara departamentuaren jardunaz, bai? Honetaz ez daukau ezer esateko, baizik zuen pare bat erabaki politiko ez. Hoietako bat da, UEMako aurrekontuei ezetza bozkatu zeniotela, eta horrek kezkatzen gaitu, eta bestetik gukari 2025ko aurrekontua erdira jetxi diozuela. Bai? Eta uste dugu bi erabaki horiek ez dutela bat egiten euskararen normalizazioa agenda politikoaren erdigunera ekartearekin, ez da euskararen biziberritaren aldeko lidergoa eta konpromisoa indartarekin. Eskerrik asko, Aider. Lehen txandan, Irune, zure daitza. Bueno, nik esan berretena da plan estrategiko mota hauek aurrera eramateko eramatia danan esku daula. Erabaki horiek, zuk aipatu dituzun bi erabaki horiek, ondo pentsatutako erabakiak dira. Diru hori beste erabatea aprobetxatzen egia. Eta transversalidadea gero eta handiagoa da gure udalian euskararen inguruan. Gizarte zerbitzutan, hirigintzan ere euskara gero eta presentio dago, eta beste eremutan ere bai. Orduan, transversalidadeakin izugarrizko lan egiten egea. UEMan aurrekontuak ez esan ginula, bai, arrazoitu genuen bere garaian, zergatik esan genuen aurrekontuak zergatik bertan berala genitun. Ez nahiz hortan sartuko, beste erakunde badarlako. Eta, ni posik nago, pentsazetelako hau bat ez onartuko dela, eta, nik uste danan esku daula, holako plan bat, 10 urteko prozesu bat denez, uste esan berrek ez daula, danan esku dagoela, hau aurre egitea. Eskerrik asko. Eskerrik asko zure, Irune. Gloria, bigarren txandan zure daitza. Bai, labor bakarrik erantzuteko naturaltasunari buruz, guztiz ados, euskara sustatzeko politikak garatzearekin, kudeaketa horrekin, ados gaude, baina naturaltasunez hartu behar da baita kalean, gure kaleetan, gaztelera entzutea, edo kartelak gazteleraz ikustea, hizkuntz eskubideak pertsona guztienak direlako, ez bakarrik euskaldunenak. Eta guk erdian pertsona jartzen ditugu. Gure politika ardatzen erdian pertsona jartzen ditugu. Ez hizkuntzak. Eskerrik asko, Gloria. Eider. Garbine, bigarren txandan zure daitza. Bai, nik beste gabe EAJko bozeramaile naizen aldetikan eta UEMan ordezkari naizen aldetikan ez degula nahastu behar erakunde batek aurkeztu duen aurrekontu bati ezezkoa bozkatzea eta erakunde horrek egiten duen sustatzen duenarekin edo ados ez egotia. Alegia, UEMak aurkeztu zigun aurrekontuaren aurka egin genuen kudeak eta horrekin ados ez geundelako, horrek ez du esan nahi inoldik inora euskara biziberritzearen alde ez gaudenik. Eta lan egin behar dela pentsatzen ez dagoenik aurrekontu batekin geunden aurka. Eta hori aipatu dezula, eta Aider guka aipatu dezula, esan behar noski gukari ohiko aurrekontua erdira jaisteak ez du esan nahi gukarekin harremanetan jarraitzen ez degunik. Eta beste hainbat kontratazio aparteko egiten ez ditugunik eta beraz ez degunik babesten bere jarduna. Izan ere, jakin behar dezute, aurten ere, aurren eta helduen danborra da zuzenean jarraitu alko dezutela guka telebistan, aste honetan kontratatu degulako emisioa zuzenen ematea. Beraz, ohiko diru laguntzaz aparte, badakit, saioak eta publizitatea eta sail desberdinek elkarlanean jarraitzen degula gukarekin. Beraz, hori zalantzaren ez jarri. Hori esan da, bozkatu egingo dugu iruditzen bazaizue 11. puntua. Aroa Euskararen plan estrategikoa 2025-2024 onartzearen aldeko bozkak 19 aho batez onartzen da. Eta honekin 12. puntura iriste gera,
PSE, Partido Socialista Euskadi, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea, Partido Nacionalista Vasco udaltaldeek aurkeztutako proposamena Gazako egoeraren aurrean aurkeztutako mozioa. Inazio, nahi dezunean dezuitza. Israelek Gazan egindako operazio militarretan Hamasek 2023ko urriaren 7an eragindako eraso izugarrien ondoren hasi zirenak, eraso horiek gerra krimenak dira, eta erakundeak 1250 pertsona baino gehiago hil eta 250 baino gehiago baitu zituen. Operazio horietan Israelek ekintza ugari jarri ditu abian, Palestinarrei kalte konpoezina eragiteko. Urtebete baino gehiago da mundua Gazako zerrenda okupatuaren eriotza eta suntsipen maila pentsaezinaren lekuko dela. Israelek Gazako Palestinarren aurka egindako eraso bortitzak dozenaka 1000 pertsona hil ditu. Familia osoak desagerraraziz. Bizitegia osoak suntsitu ditu. Azpiegitura kritikoak suntsitu ditu. Eta 1,9 milioi palestinar leku aldatu, Gazako zerrendaren biztanleriaren 80% baino gehiago, aurrekariri gabeko hondamendi humanitarioa eraginez. Are gehiago larriagotuz, Nazio Batuen erakundeak oratarazi du 14.000 umek desnutrizio larria dutela zerrendan. Mundua begira dagoen bitartean, Israelek alde bakarretik hautsi du zuetena, eta eraso gupidagabeak egiten jarraitzen du zigorgabetasunez. Palestinarren bizitzak etengabe galduz, Gazako hondamendi humanitarioak okerrera egiten jarraitzen duen bitartean. Zarauzko udalak, gizarteak, duela urtebetetik oihuka eskatzen du. Hamasek 2023ko urrian 7an egindako eraso bortitza gaitzestea, Gazako biztanleria zibil palestinarraren aurka egindako genozidioa irmo eta ñabardurari gabe gaitzestea, berelako zueten iraunkorra, indar militarrak lurralde okupatuetetik erretiratzea eta nazioarteko zuzenbide humanitarioa, nazioarteko ebazpenak eta giza eskubideak erabat errespetatzea, eskatzea, gertakarien larritasunaren aurrean jarduteko eta Israelekin duen akordio komertzial eta politikoa berrikusteko eskatzen diogu Estatu Batuei, Gazako zerrendan laguntza humanitarioa sartzeko bide seguruak berma ditzatela, lurralde horren kontrako legezkanpoko blokeoak kentzea eta Palestinako lurralde okupatuaren okupazioa amaitzea, 2024ko, uztaileko nazioarteko justizia gortearen iritzi aholko emailea praktikan jarriz, zeinek Israelek Gaza eta Cisjordania ekialdeko Jerusalem barne legezkanpokotzat jotzen zituen. Europar Batasunak bere eragina eta boterea giza eskubideen, justiziaren eta kontuak emateren alde erabiltzea. Zehazki, Genebako hitzarmenak errespetatzen direla bermatzea. Hitzarmen horiek gutxienez eskatzen dute estatu guztiek eten ditzatela gatazkan parte hartzen duten alderdiei egiten dizkieten arma transferentziak, nazioarteko zuzenbidea urratzeagatik kontuak ematea bermatzeko lankidetzan eritzea, eta nazioarteko erakundei eta mekanismoei laguntzea eskatzen dute. Nazioarteko zigor gorteak eta Nazio Batuen erakundeen ikerketa batzordeak Palestinako lurralde okupatuari buruz egindako ikerketak barne. Europar Batasunak Gazan presentzia militar iraunkorra esartzeko, mugak aldatzeko edo Palestinarrak Gaza eta Cisjordaniatik kanporatzeko edozein ahaleginen aurka agertzea. Eta nahitaezko lekualdaketa hori Genebako 2. hitzarmenaren urraketan larria dela eta gerrako krimena dela onartzea. Zarauzko udaletik, ekialde hurbileko Palestinako errefuxiatuentzako Nazio Batuen agentziaren urba premiazko eta beharrezko lana babesten dugu, larrialdi humanitarioko arrazoietan oinarritua. Zarauzko herriak elkartasun aktiboa adieraztea Palestinako herriarekiko eta munduko gerren eta indarkeria militaristaren biktima guztiekiko. Eta azkena, akordio honen berri ematea gobernuko presidentetzari, Kanpo Arazoetako Ministerioari, Europako Parlamentuari, Palestinako errefuxiotentzako Nazio Batuen agentziari eta gizarte eta giza eskubideen aldeko erakundei. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Inazio. Txanda zabalduko dugu, ez? Ainara, lehen txandan, zure daitza. Bai, arratzaldeon berriro. Bueno, gure ustez, mozio honetan agertzen dian puntuak ezin dira danak maila berdinean jarri, eta horretik puntuak banaka bozkatzea eskatze dugu. Bozkatu behar da, ea banaka bozkatzen ditugun, edo edo gubion arteko adostasuna daukagun puntuka bozkatzeko.
Ez dugu banaka bozkatuko, osotasunean aurkeztu da eta osotasunean horrela onartzea nahi dugu. Ez puntu batzuk bai eta besteak ez, bere osotasunean bi bozeramaleak ados daude, horrela landuko dugu. Garbine, lehen txandan? Bai. Bueno, Palestina jasaten ari den zapalketa urte luzeetako kontua da zoritxarrez, baina azken erasoaldi bortitzen jatorria 2023ko urriaren 7an Hamasek egindako eraso gupidagabean dago. Erabat deitoragarria eta onartezina izan zen eraso hura aipatzean, ezina ahaztu zarautzekin lotura estua zuten bi pertsona. Eraso hartan bertan, bortizki erailak Iban Ilarramendi eta haren emaztea Loren Gargovich. Azken hilabetetako suntxiketaren jatorria gertakari horretan dagoela diogu, baina ez inondik inora ere justifikazioa. Ez erkez baitu justifikatzen, ez da eraso hark ere, geroztik Israelgo estatuak Gazako populazio zibil palestinarraren aurka martxan jarritako genozidioa. Ulertezina egiten zaigu genozidioa pairatu duen herri baten ordezkariek beste herri bati sufrimendu bera eragitea. Ezinbestekoa da, berehala genozidio hori geldiaraztea eta irmoki eskatzen dugu bonbardaketak eta lurreko okupazio militarra bukatzea, giza eskubideak errespetatzea eta laguntza humanitarioari bidea ematea. Onartezina da, Gazako zerrenda kontzentrazio eremu bilakatzeko Israelgo estatuak daraman bidea. Laguntza humanitarioa sartzea eragotziz lehenik, eta estatu batuen eskutik laguntza humanitarioa modu erabat opako eta desegokian banatzeko martxan jarritako balizko fundazioaren bidez orain. Gazako zerrendan laguntza humanitarioa sartzeko bide seguruak bermatzea ezinbestekoa da, eta ekialde hurbileko Palestinako errefuxiatuentzako nazio batuen agentzia da laguntza humanitario hori emateko erakunde legitimatua bere ibilbideak eta jatorriak ematen dizkio legitimazio hori. Europar Batasunaren oinarrian dauden balioak eta giza eskubideen defentsa aintzat hartuta ezinbestekoa da Batasunak Gazan giza eskubideak bermatzen ez diren bitartean Israelgo estatuarekiko neurriak hartzea. Europak ezin du alde batera begiratu Israelgo estatuak Gazako herritarrak bombaz eta gosez akabatzen dabilen bitartean. Europak bere esku dauden mekanismo guztiak erabili behar ditu basakeria hori geldiarazteko. Eusko Alderdi Jeltzalea bere jatorritik alderdi humanista da, beti egin dugu bide baketsu eta demokratikoen aldeko autua, eta horregatik gure elkartasuna irazten diogu Palestinako herriari, garren biktima guztiei eta munduan zehar giza eskubideen urraketak jasaten dituzten guztiei. Inoren mina ez da urrunekoa, eta gazatarren mina ere bada gure mina. Geldiarazi dezagun genozidioa. Eskerrik asko Garbine. Bigarren txandan, Ainara. Bai, gure mozioaren alde gaude, baina momentu hontan lehenengo puntu hau honea ekarteakin ez gaude ados. Garbi utzi nahi deu, EH Bilduk behin da berriz posizionatu dela eraso horien aurka, eta bere garaian ere gaitzetsi genituela. Baina une honetan, 2 milioi pertsona gose siltzeko estrategia bat da honean, munduko erakunde ezberdinek egoeran larritasuna maigainan jarri dutenian, lehenengo puntu hau sartzeak ez dakatokirik. Eta ez da onargarria denak maila berian jartzia. Une honetan, Gazako genozidioa salatzeko unea da, eta urgentziz gainera. Baina alare esan bezala, alde bozkatuko du. Eskerrik asko, Ainara. Bigarren txandan, Garbine, zure daitza. Beste gabe, guretzako beti da unea giza eskubideen urraketak salatzeko eta giza eskubideen urraketak guztiak. Eskerrik asko. Eta honekin, bozkatu egingo dugu 12. puntua. Gazako egoeraren aurrean aurkeztutako mozioaren aldeko bozkak 19 aho batez onartzen da. 13. puntua eskari galderen txanda. Bai, Jon? Bai, arratsaldeon berriz ere. Gaurko gure eskaria azken hilabetetan onartu dian mozioi buruzkoa da, eta zehazki mozio horietan onartuko gaiak aurrera eramateko eskatzen dugu. Eta honako moziota zain nahi zitzaiten. Otsailean 27an, PSE udaltaldeak zona tentsionatua izendatzeko mozioa aurkeztu zuen, eta gehiengo absolutu zatera zen aurrera PSE eta EH Bilduren aldeko bozkarekin eta EAJaren abstentzioarekin. Handik bilabetera, apirilaren 29ko udalbatzan, EH Bildu udaltaldeak lokal komertzialetan apartamentu turistoak arautu eta baimen moratoria onartzaren aldeko mozioa aurkeztu genuen.
Eta gehiengo absolutuz onartu zen hau baita ere, PSE eta EH Bilduren aldeko bozkarekin eta kasu honetan EAJaren kontrako bozkarekin. Bi mozio hauek, nahiz eta gehiengo absolutuz onartuak izan zian, EAJaren babesik gabe noski, ez dira bideratu oraindik eta mozioek onartuta honakoak egitea erabaki zen besteak beste. Zona tentsionatuen mozioari dagokionez, gune tentsionatu izateko azterketa eguneratzea eskatzen zen, gaur egun jada ez da beharrezkoa Eusko Jaurlaritzak eguneratu baititu datuak, eta zaraut zona tentsionatu izendatzeko aukera ematen du zuzenean, eta gune tentsionatu izendatzeko eskaera bideratzea eskatzen zen, eta ez errazta egin. Apartamentu turistikoen dagokion mozioan honako eskatzen genuen bestalde, alde batetik lokal komertzialetan markatu apartamentu turistikoak jartzeko arautegia egitea, eta araudi hori egin bitartean lokal komertzialetan apartamentu turistikoen baimenak etetea edo moratoria bat ezartzea. Eta kasu honetan ere ez errazta egin. Badakigu bai, arautegia egiteak epe bat eramango dula, baina baimenen moratoria lan erraza da ordea. Baina kasu honetan EAJak ere ez du bete hau. Labur bilduz. Zarauzko udalbatzak onartu zuen bezala, Zarauzko etxebizitza gune tentsionatu izendatzeko prozedura abiaraztea eta apartamentu turistikoen moratoria eta arautegia martxan jartzea eskatzen dugu. Garbi dakau hala ere, EAJak etxebizitza politiketan maila guztietan erabiltzen ari den oztopo estrategia bera ari dela erabiltzen zarautzen ere, eta herritarrentzako aurrera pausuak izango lirateke neurriak hartzearen aurkako jarrera duela. EAJak ezin du ahaztu udalbatzak onartutako mozioak bete beharreko mandatuak direla. Eta beraz, bi mozio horiek eskatzen dutena bete beharra duela. Eta hori eskatzen du gaurkoan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Jon. Naita izkutatu egin dezu, bi mozio horien aurretikan onartu zen beste mozio bat. Naita izkutatu dezu. Eta gure lan zerrendan, aurrena dago lehenengoa, gero bigarrena, eta gero hirugarrena, laugarrena eta ondorengoak. Beraz, lehenengo mozio horretan onartu zena, alegia, Eusko Jaurlaritzari eskatzea hiritako hitzarmena sinatzeko Zarauzko Lanpardoko etxebizitza alokairuko etxebizitzan proiektua martxan jartzeko eta gainera beste etxebizitza batzuk erosteko Zarauzko udalari Zarautzen dagoen etxebizitza premiari aurre egiteko horretan ari gera lanean, mozio horretan, bai? Ipatu duzun bi horien aurretik dagolako. Eta egia da, berehalako izango zen mozio horretan jasotakoa onartzea, hala esan zitzaigun hemen pleno honetan, eta harremanetan gaude Jaurlaritzarekin lehen mozio horretan onartutakoa betetzeko. Ondoren etorriko dea, bigarrena, hirugarrengoa, eta baina etxebizitzaren alde Zarauzko udalak baino gehiago nork egin du Urola Kostan. Nork egin du Urola Kostan? Jon, eta zuk badakizu, Urola Kostako presidentea zeranez, elkarteko udaletxetan zer ari diran egiten etxe bizitza sustatzeko. Eta zuk datuak dauzkazunez, esaten dizut, Zarauzko udalak aina azken 8 urtetan ez dagoela Urola Kostan hainbeste egin duenik etxe bizitza babestuak sustatzeko. Beraz, zure itxutasunak eramaten zaitu errealitatea ez irakurtzera. Eta lehen aipatu dugu, kezkak, zalantzak, bildurrak, zilegizkoak dira noski, baina blokeatzen zaituztete eta itxu bihurtu. Zarauzko udalak etxe bizitzaren alde azken 8 urteetan egin duen bezalako herririk ez dago Urola Kostan. Beste galderarik? Eskaera galderak dira? Bueno, esan desunakin galdera bat da, ordena jarraitu behar baldin bada, prozedura guztietan ordena jarraituko dugu, bai. Hau da, onartu diren gauzak onartzen junga ordenia, baina zeiretik bukaera gaurko udalbatzako gaiak baita ere. Ordenak zentzurik ba aldauka garrantziaren gainetik. Hortatik apiatuko gea. Eta ez dugu iskutatu, planteatuta zegoen, gardentasun osoz esatea, baina ez duen ezer balio erantxirik ematen gai honi esaten dezuna, eta jaso izan zantzazu nahi dezun guztia, gai errez bazan, aurretik egindako, eta zuek sartu zenuten hori gogoratu ondo, PSek aurreko hilabetean sartu nahi zuen, baina gozera maile bat horrela eramanetuenez, ez zenioten utzi barkatu. Horrela izan zen, prozedura eta horretik aurreatu zineten. Orduan, bueno,
Hemen, eta blokeoanakin segitu duzu, baina hemen mozioak blokeatzen nahi dana zuek zeate. Eta etxe bizta pila bat egintu egian harritu naiz, zerrenda guztia esen Matias. Betu, espero duen zerrenda guzti hori, hainbatetan nahitu duguna hemen, behin da berriz, esatia, baina alare metro karratu garestiena EAEkoa, zarautzen dago. Eta laugarrena hori jon. Eta ze soluzio ematen ari zaio hori joko udala etxebizitza politikan hori jotarrei. Ze plan dago? Zarautze plana dauka, iritakoa. Irita Amilubiren aurka bozkatu zenuten. Irita Amilubiren aurka bozkatu du EH Bilduk zarautzen. Aurka bozkatu du Irita Amilubiren aurka. Irudun etxe bizitza publikoa dauka iruan. Aurka. Itxu zaudete. Beldurrak, kezkak eta zalantzak itxutzen zaitu, Jon. Aurrena lehenengo mozioa, gero bigarrena eta hirugarrena. Eusko Jaurlaritzarekin harremanetan gaude irita onartzeko. Eta etorriko zerete, azkenak zuek iritari baiez botatzea. Zuen, kezka, zalantza guztiak pasata gero eta guk dana onartuta gero. Hori da dagona. Beste eskara galderarik? Ez, informazio bezala horiok zer egin duen, bertako hirigintza planeamendu orokorra lehen urte bukaeran onartu, eta orain Aldundiaren esku dago eta Jaurlaritzena onartzea. Zarautek azkenengo 15 urtean egin ez duena. Eskerrik asko. Noizko planan daukan? Gu ez gera plangintza zari, gu ari gera etxe bizitzataz. Irita eta Amilubiren kontra bozkatu dezute, eta hori zarauztarre jakin behar dute. EH Bilduk ezetza etxe bizitza publikoari alokairuan. Xalberdin ez da zuen eremua. Zuen eredua. Xalberdin ez da zuen eredua. Esan dezute, ez da errepikatu behar Xalberdinen eredua. Baina arkibizia zarauztar asko eta asko, bere etxe bizitza arazoa konponduta Xalberdinen. Eta zarauztarrak dira. Eta guk, Irita Amilubi jartzen dugu berrio mahai gainean, eta hori da gure erronka nagusia, iritako hitzarmena onartzia. Eta lasai, oaindikan 2 urte falta bi hauteskundeak iritsi arte, haizea ja kontuak ateratzen, aterako eskizut ez oraingoak. Agintaldi bukaeran denak aterako eskizut eta baieztatuko dizut. Eta kontatuko ditugu banan-banan. Lasai egon. Beste eskara galderarik, besterik ezpada, arratsaldeko 8 10 gutxi diranean, 9 10 gutxi diranean, bukatuta ematen dugu gaurko udalbatza. Eskerrik asko danoi.